Arratsalde on deizuela. Gaur emankizun hau jarraitzera bildu zareten guztiok, eurekin bat egiten aritzeten guztiok. Maila goreneko eskubaloia Tolosako Usabal kiroldegian. Gaur urriaren 29. bizitzeko gaudena. 8. jardunaldia zilarrezko orezko mailan. Aurrez aurre, Tolosa eskubaloia eta balonmano Torrelavega. Joseba Garmendia Txamako, komentarista egile beste behin, kaixo arratsaldeon Joseba. Arratsaldeon Aitor. Gaur, eta beste behin izaten ari gara, orain arte lortu ez den hori lortuko dugu, alegia denboraldiko lehen garaipena lortzeko partidu ona, ote Tolosarentzat. Ziur baiet, gaur gaina xarma hoi dago aizean. Arnastean nahi geha garaipena. Sekretu txiki bat, Joseba. Aldagelan gaur egoteko parada izan duzu, eta zeure taldekide izandako ekidekin, ere momentu horiek partidu aurreko momentuak ere bizitzeko moduan, eta handik etorri zara hori esan ez, ezta? Txispa berezi bat zegoela. Bai. Nabaritzen zen, jende gogokin zehola 2 puntu hemen Tolosan gelditzeko. Eta hoi baldin badao, esan nahi du. Zerbait badatorrela antza. Bueno, gatoz zen, pixkanaka gaurko partiduaren atarikoak osatzera, arratsaldeko 7 laurden gutxietan, 10 minutu barrio hasiko den partiduari begira jar gaitezen, beste zeren aurretik, selkapenak eta nola dauden ikusteko. Horretara bidea, 7. jardunaldia aztertzeak emango digu aurreko jardunaldia non Tolosa eskubaloiak galdu egin zuen. Ikustazue, 7. jardunaldiko partidu hartan Tolosak MMT Seguros Zamora kopan ere aurkari izan zuen talderen aurka jokatu zuen 24 eta 20 lau goleko errentaz galdu, egia baita ere bigarren zatian, paperak galko artean galduan txera izan zituela Tolosak, naiz lehen zatian eta bigarren zatia hasieran 8 eta guzti eduki, partidua parean eduki, bigarren zatian aukerarik ez zuen izan. Gainontzarako emaitzak ere aintzat hartuta. Badakizue, batetik Tolosa sailkapen nagusian, orain arteko 7 jardunaldiak jokatu ostean, azken postun dagoela, baina gatozen goitik berako hartzera, hauxe da zilarrezko orezko mailako egun sailkapena. Partidu guztiek irabazi dituzten, bi talde. Barcelona eta Zumolsol Ars Palma. Biek ala biek jada Tolosako aurkariak izan direnak. 3. Seguros Zamora. Ura ere ze garaipen eta porrot bakarraz, ura ere Tolosaren aurkari izan dakoa. Teukro, BMC, 4. Pentsa, lehen talde hauek pasa ditu Tolosak. Gero hortik atzerakoan dago, nolabaiteko beste liga, esan genezake, ez da, Ciudad Real, Covadonga, Cecina, Alcobendas, eta sailkapeneko bigarren zatia, non tartean sorpresarik ere ikus dezakegun. Horrago Cisnes Los Sauces, Humboldt Bordils, 6 punturekin, Torrelavega gaurko aurkaria 5 punturekin 11. dago, 2 garaipen ditu, porrot, 4 porrot eta porrot bakarra, hain zuzen ere joan deneko jardunaldian, 7. jardunaldia izan zen horretan, BMC-rekin etxean egin zuen berdinketa. Sorpresetako bat, Amenabar orain hain atzen dute ikustea, 12. postuan dago talde zarauztarra, Erne, gaur ben baina gehiagotan aipatuko dugu, etxean urrengo aurkari izango duena hemen Tolosako Usabal kiroldegian. Amenabarrek azken 4 partiduak galdu egin ditu, eta honen bestean sailkapenean atzera egin du. Gero Cajasur Córdoba dago hor, eta jaitsireko postuetan sartuta, Gijón Jovellanos, Vivero Serol Nava, eta esan da bezala, Tolosa eskubaloia, bat ere garaipenik ez, berdinketa bat eta 6 porrotekin. Hain zuzen ere, Vivero Serol Nava eta biak daude hor berdintuta, eta Navaren aurka datorren jardunaldian jokatuko du Tolosak. Joseba, sailkapena horrela ikusi eta ilun ikusten da kontua, baina taldeari ikusizkiogun gaitasunak ere ikusita, oraindik bagaude hemen itxarupen bati eutxita. Bai, gaina ikusita sailkapena eta ze puntu dauden eta etortzen dien partiduetan esperantza puntu bat daukegu, ez? Gaurko 2 puntuk etxen gelditzen baldin baie, datorren asteko partidua eta bai urrengoa Amenabar Zarautzen kontra, ezinbestikoa izango
aurrera pauso handi bat emateko. Ea une batetik bestera kantxara ere joko dugu, Diego Soto eta Alex Nogues entrenatzaileekin ere hitz egiteko, bitartean taldeetako, rosterrak taldeetako gaurko dortsalen berri jakingo dugu. Bai, Torrelavega taldearen dortsal garrantzitsua jokalarin garrantzitsuena hause izango bai, Juan Carlos Hernández Menéndez, estremo ezkerreko estremoa da, gol asko sartze ditu, gero hemen ikusi dezakegu genio utziko da bukarako. Gero bai, Sergio Rodríguez, goleatzaile nagusiena, 23 zenbakiakin. Sergio Crespo kontutan euki behar dugu, lateral ezkerra oso abile eta potente bere jaurtiketatan. Eta maikagarren dortsalarekin Eugenio ondo behiratu behar dugu, zatik jokalari mitiko horietako bada, genio ez izenakin eta ikusteko modukoa. Bueno, Aitor eskatze ditza, Diego Sotokokin dago. Aurrera, Aitor. Diego Soto, precisamente el entrenador de balonmano Torrelavega. Diego Soto, buenas tardes, bienvenido a Tolosa. Hola, buenas tardes. Poca bienvenida vas a tener aquí, partido caliente, es que se espera hoy, pese a que el Torrelavega en la clasificación parece que sí que tiene un punto más. Bueno, yo creo que en esta categoría todos los partidos son muy igualados, solo hay que ver los que ha jugado Tolosa en su casa, en su feudo, que ha caído por la mínima en la gran mayoría de ellos, y a nosotros nos ha ocurrido un tanto lo mismo. Pues bueno, esperamos un partido de poder a poder, donde muy pocas diferencias definan el resultado final. Dos equipos que se conocieron en pretemporada, se midieron un par de veces, en los que siempre la balanza cayó en favor del Torrelavega. No sé hasta qué punto sirven esas referencias de pretemporada. Yo creo que para nada. A nosotros hace 2 semanas Covadonga nos ocurrió lo mismo y fue capaz de ganarnos merecidamente, con lo cual la pretemporada es para rodarse, la liga tiene otros componentes completamente diferentes y bueno, esperemos que en este caso seguir nosotros con la racha. Es cierto que vuestra trayectoria es la que más fielmente lo muestra, pero está resultando ser esta una temporada, una liga muy pareja. Se presuponía al principio, no hay grandes dominadores de la categoría, no hay grandes plantillas y a cada partido que ganas te cuesta muchísimo y se define por pequeñas cosas dentro del propio partido, con lo cual pues yo creo que estamos disfrutando de una división de honor B muy enriquecedora, muy bonita, muy buena para los espectadores y bueno, pues a participar de ella y a disfrutarla. Suerte, digo, buen partido. Gracias. Eta une baterik bestera orain berriz, Alex Noguesekin ere hitz egiteko parada hartu behar genuen, baina orain tarte hartu dute aldageletara joateko eta haren bueltakoa izango da gero dena. Aitor Aranburu daukagu, une batean hemen, eta Aitor Aranbururekin ere bi hitz egiteko moduan, ez orentxe berak ere aitortzen digu, barrura partidua aztertzera eta azkeneko momentuko komentarioak eta egitera doazela jokalararen gana. Beraz, geure streamingari eusteko jarraitzeko jarriko gara eta lautsiko dugu aurki, hemendik minutu pare bat barru hasiko den partiduari begira. Tolosa, Torrelavega. Bai, Aitor, Diego Soto aipatu duze igualdadea, kategoriko igualdadea, eta bat egiten dut berarekin. Ikuste dieguain klasifikazioan diferentzi txiki batzuk, sobre todo 10-etatik aspira, talde horiek igualdadea handia dau, eta bueno, gaur nabarmenduko da, eta arrazoi eman beharko diogu Diego Sotori. Espero deu igualdadea deu, Tolosaldea erortzea, bestetan bezala, eta animo. Armaiak ja betetzen haidie eta giro polita da, beti bezala izango dala Usabal Polikiroldegia. Armailetan puskanaka ere, jendeak erantzun du, gaur beste behin esango dugu partidu honen atarian, eta lepo ez, Usabal, baina oso sarrera politarekin. Torrelavega aurkaria lehen ere esan da bezala, benetan izan du ezagutzeko modua Tolosak, aurre
denboraldiko partiduetan jokatu zelako orantxe kantxaratzen ari den talde honen aurka. Balonman Torrelavega. Zeitxura polita partidu hau, Bai, egia esan bai. Bat, parekotasuna, eta orantxe Diego berak ere, Diego Soto Torrelavega kontratzaileak erasmarretan zen bezala, zeuk ere esan duzu ezta. Halako mailako liga gertatzen ari dela oso pareko mailakoa. Eta hori ere gaur kantxan ikusi genezake. Bai. Bai, azkenen espektadorentzako gutzako igualdade hoi eskertu itea. Espektaluko gatik eta tensioa gati partidutan. Eta marea urdina hementxe kantxan ja. Tolosa Eskubaloia ere zerkieta guztia kantxaratuta eutxi motilek. 8. jardunaldirako denak jokalari guztiak prest. Alex Noguesek eta Aitor Aranburuk. Detailea, Aitorri eutxi nahi eta aura lehentasunak ezarrita zegoen. Aldageletar joan eta azken aginduak eman. Hala bai, azkenen. Taldea entrenadoretik astea eta azkeneko jokalaria eta azkeneko teknikotik bukatzea. Zer horrenak izu ondo ez da, Joseba. Azken batean, hemen partidu guztiak ze kontzientzian presatzen diran, ze ondo presatzen diran, zehatz mehatz eta horretan detalle guztiak dute balioa, bereziki azken auspotze hori ez da. Ba, bestela jai. Bueno, baseira, esan da bezala orantxe ja urkezpenak, hor dauzkazue, Luis de Vega, Carlos Pérez, Edu Fernández, 8arekin, Pepe, Jose Oliver, Sergio Crespo, 10 zenbakiarekin, 11arekin, Eugenio González, 41, Berrogei. Zio, jarriko gehiago. 76ko ekintako mutila. Máximo Cancio, Pablo Sane, Meterio Atezaña, Sergio Rodríguez, Ramiro Merino, 24 zenbakiarekin, Anton Setien, 26, Marcos Dorado, 29arekin, José Carlos Hernández, 33 eta Nikolai Kolunga, 77, norekin esaten zunen, José Carlos Hernándezekin. Bai, Carlos Hernández. Golegile nagusia taldean, bai, Sergio Rodríguez da, baina izan José Carlos Hernández, Ramiro Merino, Sergio Crespo, horrengoz bintzat emankorra geri dira. Eta mentxe marea urdina, Tolosa CF Eskubaloia Mariskalarekin aurretik, Estani Zargote. Arekin batera Aitor Iturralde, Aitortxo, Jure García 8arekin. 9, Jorik Malik Goiko Etxea. Mikel Zuloaga 10arekin, Arrasate Power, Aitor Hipster Díaz de Esterio 11, Iñigo Arratibel 14, Urtzi Alzman Otegi Atezaina, Asher Zubiria 17arekin, Iker Kuku Ortiz 18, Aitor Peter Parker. Spider-Man Ibarguren. 25arekin, Usurbilgo Kastan Doni Zubeldia, Eneko Zigandarentzat, 27 gure latigoa, Doni Mendinueta, 28arekin, Asi Larrañaga, 29 eta 66 Lander Casadorentzat, Tolosa CF, Eskubaloia taldeak, elkarra gurtzen, hau astera doa, klabeak, gakoak, Joseba, zein izango dira? Ba, beti bezala gasolina. Ez? Erakutsi dugu Tolosa gasolina dauken momentuan oso ondo dabil. Pitin bat geisten baldin bazaio gasolina tensioa esango benduke, hor bai kategoriontako talde ez due barkamena manten. Ordune, aprobetsatzen due bajonaldi hoi erabat. Ordune, hoi ezin deu horri, errestasun hoik eman. Bueno, partidua azter honen bestean, Tolosako Usabal kiroldegian gaude gogoratu, 8. jardunaldia, zilarrezko orezko mailan Tolosa CF Eskubaloia eta Balomano Torrelavega aurrez aurre izango diren taldeak. Tolosa CF Eskubaloia, zelkapeneko azkena, 16. berdinketa bati esker puntu bakarra duelarik, eta Torrelavega berriz, bigaraipen berdinketa bat, 4 porrot, 5 punturekin, zelkapeneko 11. da.
Bistakoa da, gaur Tolosak irabaztarek lortuko balu. Ting! Ojala. 3 puntu eta honen bestean Torrebegaren gandik gertu jarriko litzatekele eta puxkanaka sarkapen erdia parteko saltxa horri begira ere jartzeko lizentzia Gaina irabaziko zergatik lukela. ez, justizia ingo zan. Oinarte ikusitako guztikin aztertuta Tolosa merezi du puntu batzuk eukitzea bere kasilleroan eta ez puntu bakarrekin egoteko. Etxean azkena bosgarren jardunaldiko porron mingarri ura oraindik ere gogoan daukagu. Kobadongaren aurka partidu osoan aurretik joan eta gero eta alde politekin gainera, 4-5 goleko errentak ere izan zirelako. Azken minutuan partidua berdindu eta azken segunduetan galdu egintzeneko ura mingarria izan zen. Oso mingarria, gaina era itxusi bat, bai, behaiek, taldea kontrolatzen ez ditun gauza gatik, bai, izan komenduke, ez? Bueno, hau astera da, UE pasata da, presente hause da, eta etorkizuna bihar, gaur 2 puntu. Aitortxo eta Lander Casado hortxe ja... Aitortxo eta Larra hortxe erdi parterako ere ja lanetarako atonduta. Aldamenean Asier Zubiria eta arekin batera handago bai Lander Casado. Eta eskuin esker Jori. Bai, ze bilatzen nahi da lesonekin? Goikoetxea eta Aitor Diaz de Serio. Kilok bilatu ditu, defentsan, Zauz! Azken ere, ondo. Lena! Yeah. Welcome, Lander Casado! Ba, esaten duna, Alex Noguesekin honekin bilatu nahi duna 10 kilok. Indarrak defentsan 6-0 hortan ondo itxi, jakinda bere Torrelavega lehenengo linea hortan asko jokatzen due. Eta hoi geldituta, bigarren oleadako kontrara osoak eiteko. Suspentsioan, Sergio Rodríguez, Torrelavegaren lehen gola bana. Azkenen Torrelavega hoi dauke, Sergio Rodríguez beti erdira juten da, naizta jakin bota behar dula oso zaila da gelditzea. Urak eratzen, bai. Lehen erasoia mugimendukoa. Lander, Larra, baloia ondo mugitzen ari dira. Joritz, bera barruraino. Azkenean zer egin ezin da gero aldaratzea ondo etorritzea. Ez du hor, asmatu alizan Larrak. Blokeo polita indio Mikel. Ezin aprobetxatu baino. Lander Joritz. Larrañaga. Ondo Asier, mugimendu eskainiz. Hor, Larrañaga bera jaurtitzeko aukera ez. Ondo ikusta zeukan hor, Asier barruan, baina ez dute mugimendu. Lander Casado, baloia berreskuratzen. Bizi azkar ibilida. Bukaera eman bertza joni. Beha Mikel, buelta. Gola! Eta txartela onbarko zun. Ze bukaera polita Landerrentzako, bedaz. Oso ona. Baloia galdu, gero berreskuratu. Ondo jokatu, pikatu, eta gero Mikelek mugimenduak ondo markatu ditu, Zaz beraz, honen bestean. Ondo, Oianguko kondea hasi zaigu partidua. Sartuta. Hala behar deu. Torrelavega erasori zeita utxikoari urratxak! Hortxe zen. Bai, hau, Edu Fernandez. Behin da behiagotan ikusiko deu, Lehenengo marra, bai, kruze, kontrakruze, asko iten. Vicente Benito dago hor pivotatzen, hor kinu egin oso ondo. Ze oina tera duen hor, Aizmanek, apaurtzi. Zer reflejo. Kontrara soraina azkar bildutakoa, Lander Casado gola bai, baina epailek adirazeta zukaten ez. Eraso. Berriz ikusteko modukoa da, oso azkarra izan da, eta ez di denbora eman. 2-1, 3. minutua bete denean. Bueno, oso entxufatuta atea gara, naizta hause fai hau, baina ikusten nahi da hemen entxufauta gaudela. Itzak endu diazu, justu gaiaren aurrean. Esaten nuen, 3 minutu baino ez direla pasa, baina ja kolore ikusten zaio partiduari eta bat Tolosaren jarrerari. Hor, Torrelavega, baloi ondo mugitu egaleraino aukerakoa, hori zailatzen ja gereraztea eta asmatu dute. Ramiro Merinorentzat binakoa, partidua pare, Tolosa erasoan berriz ere. Aldaketa, Mikel
Zan behar dugu, Barrura Ramiro Julenen Merino lekuan. sinfinetik karritako mutikoa, asobaletik ibilitakoa. Antzemate zaio, ez? Bai. Saltoa eta Bai. ze teknika. Lloris, barrura bera bakarrik ze ondo ikusi duen Eta 7 metro, behartu eta du. txartela. Ona. Ondo. Miguelen Txartela blokeoa... Marcos Doradorentzat, Bai. Miguelen blokea, eharra. oso. Bea nola eraman duen. Ra. Baloirik gabeko jokoa. Bai. Ze Joko garrantzitsua. zikina. Let's go! Ea ba. Pablo San Emeterio atezaina freskoa atera berritan. Aitor Diaz de serio. Asmatuko ote du Aitor. Iru, keinu eginda bai! Pa! Barrura! Hipsterman! Niru eta bi. 5 minutu betetzear dagoenean. Gustatzen nahi zaita ikusten eguna. Bategatik bat bakarrik aigea, baino... Baina bai. Bai. Beste txispa ikuste zaio Tolosa Torrela begin konparatuta. Ez dakit, gehiago esango dut, eta keso baikorri hilari gara, baina antxietate punturik ere ez dago, ondo, templean. Hemen arazoa. Ze galdia egin duen hor, beste behin Sergio Rodríguezek, eskua, besoa soltatzeko. Bai. Defentsa oso undituta gelditua hor Aitortxo. Lander bakarrik bilatu du, ondo itxirazekan ordea hor atezainak bidea. Aitortxo Asierrekin defentsa hortan oso undituta gelditu die. Eta ikusita nola zetorren zerbaitin behar da hor. 9 metrota atea, pikin bate molestatutu. Ikusita nolakoa jokalaria. Ez azkenen Sergio Rodríguez Lander Lloris. latigo harra dauke. Bai, Asier Arroñaga, hortxe Asier. Mugimendua, Asierrek. Mikelen bila kaso Lloritzek ez, bera bakarrik baruraino. Atezainak 7 metro, ondo ez? geratu dio. Esku ederra atera du gainera hor, Luis de Vega. Berriz ere Lloritz. Boia mugitu eta haren mutilei mugimendua eskatuz. Lloritz, Larra. Barruraino. Venga, Asier. Urrutzea. Aukera zenba, Zapaldu. garatik, Ondo bideratu jokaldie, Etzen bere lekuak aso regaletik sartzea Asierrentzat eta Iruna, Torrelavegak aurretik jartzeko moduko jokaldi izan dezake hemen. Segita utxiko defentsan gogor. Hor bai Aitortxo, bai Lloris, denak Oso. ondo bila, ondo mugitu dute baloia. Zer da hori? Hurtzi Hotegi! Induen jokalarintzako geldiketa maila eharra. Jokaldi Ikeragarria da. oso ona izan da, ondo mugitu, defentsa goitibera alde Ikusi batetik berriro, bestea mugitu indue. Hau, espektakula da hau, ikasgai moduan erakusteko moduko irudia da. Bi eskukin. Nola eutxi. Lander. Lloris, denen arten barura sartu nahi. Bai, Bisita agian daukate. igual, Joritzai da bera eta bera bukatu nahien, Bai. agian igual beste jokalari zerbait, beste zerbait bilatzeko beraren ganez jute denbora guztin. Asierren Hoixe. mugimendua hor 6 metroan, bien bitarta Lander badator, Asierrentzat, bai! Hoixe, Behartuta. oso ondo Joritz, hoi eskatzen genien, da beste aldea eraman du eta behi da. Bai. Eta Asier Zubira berak ere ondo nola irakurri duen, ba hori. Barrura aldera sartze hori. Ea Lloritz, Landerrek keinu imintzio Ea, egin, Mikel. Larra, Lloritz, barrura nahi dute, Larra, galera, hasi, ezpa, lastima. Pikin bat ataskaz gauta, Luis gaude Alberak geratu. azkeneko bi Bai. erasotan. 8. minutu betetzeara dagoenean Iruna, markagailua, 8. jardunaldia. Zilarrezko horrezko mailan. Aurreko partidua, hemen zuzenen eskaini genizuena streaming bidez, dela atzera ja 3 asteko kontuak badira, Kobadongaren aurkakoak, orduan ere borborri ibili ginen, taldea Tolosa alegia ondo eta partioan oso sartuta, eta beti aurretik ibili zelako, wow, ze efektu eman dion hor Vicente Benito baloi horri, saretaratzeko baloia, 3 eta 4, 2 eta utxeko partzialarekin aurretik jarri da Torrelavega. Honi de eman beharko jeu berea, Bai. beharra gola, Oso, ze hor beste behin urtzik ondo itxita zeukan, angulua baian. Eharra gola. Bai. Eskumuturra erra.
Ondo mugitu da. Mikel dena mugitzen ari dira hor, baloiarekin, baloia lapurtu egin diete, atasko momentua, eta kontrolazan ez du barkatu. Alex el momentue, zerbait behar du bai. Bai. Ez da, azkeneko jokaldiaria ez da bakarrik, baizik eta azkeneko 5 minutuko asuntoa da. Behau, guain ondo. Bai, Landerrek egin duen mugimendu eta lan guztia, eta zer esanik ez gero amaitzeko, Mikel Zuloagak nola amaitu duen gol horrekin. Ze ondo Mikel, Lander nola behiratu dio, bere arerioai separatu, Mikelei toki pitin bat emateko, bere mugimendu antzako, eta barrura. Eta zalek ere ulertuta, orantxe, une kritiko xamarrean dagoela etxeko taldea, nolabait ere, batio volumena, batio kopurua, indarra haunditu egin dute. Bai, zatik, azkeneko minututan, bai, Torrelavega bere ritmoa esarri du partiduari, guri etzaigu konbeni hoi. Guri konbeni zaigu, nola sigean, entxufatuta azkar, bigarren olea da hoi, jokalari azkarrak eta ona, bukatu, jokaldia bukatu. Azkeneko jokaldietan ez da hoi lortzen. Torrelavega erasoan, ofizio puntu gehiagoak kaso ikusten ari zaio horrengoz Torrelavegari, isili-isilian, bere partidua eginez eta partiduan aurretik. Hoxe, esan dezu, ofizioa. Bai ez? Bai. Era bat adoz. Haze gaurtik eta atera duen hor, ondo. Bea, pitin bat gehiago defentsa itxi deu eta lortu deu baloi bat. Sergio Rodríguezen jaurtik eta horretan defentsari eskerrak eman barreko, izan da baloia horkora joate hori. Ea Joritz, berriz ere mugimendu hariek eginez, mugimenduak aulkian baita ere, Mikel Zuloaga kantxara eta barrura aukira Julen Garzia. Egalean Aitor Diaz ezerioaren ez ikusten geldi, zainduta dago egia da. Lander, oraingoz mitzat, bidea, zubia, erditik arpatu nahi dute, aurkitu nahi dute. Landerrek hor pivotan astu nahi izan duenean. Hor diziarra, hortxe, lanak eginez. Bai, behinta berriz erditik aiga, Latigo! Haze baloi atera duen hor. Goierriko kainontzitoa. Hor maiztegiarraren lehen gola. Asier Larrañaga. Oso ondo sartu du, Bai. Taldea desataskatzen, ondo. Eraso. Ez alda. Gero Langa. Ez alda izan. Eta geurea baloia. Lander kasadu lurrean etzanda geratu denean. Zuzpertzeko moduan da, kontrarazoa da. Aitor. Eta barrura. Rast. Hipsterman. Oso ondo, transizioa eharrak inditugu hain. Hau, duela 2 minutu eskatzen deuna zan. Pitin bat bizitzeko, azkartzeko partidue. Horretarrari buruz egia da, demoraldian akaso orain arte kezkarara gehiagi azmaratzen ari, baina ze erregulartasuna erakusten ari den. Partidu erantzunez, bere neurri emanez. Aitor, ez bakarrik partidutan eta ez denboraldi honetan. Aitor, regularra izan da bere bizi guztin. Oso tipo serioa, lasaitasuna transmititzen duen horietako bat. Konfiantza. Bai. Aitortxo oso ondo bideratu du. Asierrek hortxe. Ia lotzeko modun izan du baloi hori. Asier Zubiriak, baina etxe duen lo defentsan eta... Bueno, ondo dao, beda. Askartosuna azken hoi dauke. Faiok gehiago sortzeko aukera, baino aurretik jarri gea. 6-5. Horixe. Horrek emate duen aupadarekin, aurretik egotearen aupadarekin. Bale mugitzen. Ezker eskuin etorri dire erasoa. Pasibo moment, ez? Bai, ez da urruti, baina epailak oraindik ere hotzan daude hortan. Bai, buruan kolpe hartuta eta bai, falta ere izan da. Honen bestean epaila ikusazue, falta hori adiraziz. Ondo moitzen due baloia, Torrelavegako. 9-10 metrotatan, hoi bai, mina handia ingabe, baina ondo moitzen due. Bai. Landuta dagoen taldea da. Bai. Biztakoa da. Hoxe, gero 9-8 metrota pasatatako noia gehiago kostatzen zaie. Eta hor dago gure garrantzia, defentsa izteko garrantzia. Aitortxo ondo itxi du. Lehen eskatu jeu eta eskatu tain. Erantzun. Atea eta eman. Kantxara Julen Garzia Aitortxoren lekuan. Hartu du eraso ezkerregala.
Julenek. Bueno, hauxe, mugimendu arraroa, kantxera atera bezala berriz ere aldaketa. Berriz ere Aukira eta Mikel Barrura, esplikatuko didazu. A ber, utziazu, pentsatzen. Lander, baloia mugitzen, Tolosa, Urdinak, Eutxi, Larra! Bai, bea. Urruti. Julen ateatzen da, bigarren nolea dako aprobetxatzeko. Mikelekin, Mikel ez dauke veloziade hori gora iotzeko ordune, aprobetxatzen du Julenen veloziadea eta bat-batetekoa eiteko aukera baldin badao. Inigo Arratibelentzat, lehen segunduak, Aitor Diaz de Zerioren lekuan kantxaratu da orain Joretz, baloia mugitu du, berak bilatu nahi zuena azkenean utzi egin dio Landerri, falta. Falta eta pasibon gaude, Beraz, gogoratu, 6 pase dauzkeela. Mikelekin, Horgarrena, ai! Penalti, Bai, Claro. bai, emandu. Emandu epaileak, denbora geratzeaz batera. Eta eskursioa. Kanpora gatzea. Bai, azkenean, Mikeleti atzetik hartu jo. Heldu jo atzetik. Eta galdetzen dio, oraindik ere zergaitik, baina Marcos Dorado. Keja, Aukira, bostekin geratu da Torrelavega. Aitor Diaz de Zerio bere bigarren penaltia du, eba. Aurrez aurre bera eta Luis de Vega atezaina. Aitor, ez lehenean jaurti du eta Luis de Vega kondo irakurri dio. Bai, Intentzioa, lastima. Oso ondo gaina, Bai. Etzan toki erresa porterontzako, Beda. Zast, bai. Etxi behar izan du besoa eta ondo. Lehen egin duen jaurtiketan, hirugarren keinoen bota. Orain berez ja lehenean sorpresa bila egin du Aitorrek, baina hor ernez egoen atezaina. Ondo, hor Aitortxo presioan. Baloi ondo mugitzen ari dira eta airean, suspentsioan ondo zetorrenean. Mariskalaren. Bai, baina beste puntu Falta. bat, bueno, txartel horia, bale, zehozegatik da, bai. defentsa nahi gehala seinalea. Hori. Eta gaina goi behaiek bilatu behar du, inferiorian daude, hoxe, gorputz joko hoi bilatuko du hain. Carlos Pérez, baloia mugituz, Eduardo Fernándezi, Carlos Pérez berriz ere Torrelavega, pasiborik ez dute adierazten epaileek naiz eta zalekala eskatzen duten. Bai, azkenen intentzioa, ikuste zaie, ez duen nahi porteria juna. Eraso ez duen nahi duen denbora galtzea. Hor erdian, lastima! Irristegin dio baloiak hor eskutik. Urtziri, Zeina, Pena, bai, ze batetik defentsan ondo itxita zegoen bideo hori. Aurkitu duala ere zirrikitua. Bai, lan hain da zeon, defentsako lan hain da zeon. Gaina jartiketa etzan oso erosoa eta erresa porterontzako. Agian igual horregatik. Ana erresi ikusi du, tensio puntu hoi, tak. Lehentzatearen erdia pasata dukago, Jaun Andreok. Zeina, regala ondo ondo. bilatuta. Rapa! Ez da barkatu Inigo Arratibelek. Asierrek ze ondo ikusi dion, Dana joku guztie eta defentsa guztia honea erakarriz, eta azkeneko Eta pasea zoragarrie. Bai, bikain aprobetxatu ditu gainera hor zeukan espazio eta metroak. Inigo Arratibelek eta Ondo. urrezko ezkerrak ez du hor barkatu. Gure mister partikularra. 7 eta 6, aurretik Tolosa. Una hemen, genio atea da. Wow! Gure abaloia. Ikere garezen gaurtikita, baina nor egon da, Bai. Urtziren ikututxua. Bagatoz! Bueno, eta zer iruditzen? Bi goleko errentatxo bat hartzen bali badugu? Garrantzitsua izango, ikusita nola di joan partidoa, bi gol errenta hartzea gauza polita izango litzake. Ea ba. Baloia mugitzen, ara, kuku ere Iker Ortiz hemen daukagu. Hortxe baloia mugitzen, Opa, horra falta egon da. Bai, Ia, Kerri. Iker etxea di joa, bultzakarakin. Saietxeari, usten dio Horrikerrek. Hartu du bai. Bai. Txartel horia Maximontzako. Ikusi beste behin. Beda noa bidali, duko abuela mar. Bera, preziski, enbarazu gutxi egiten ari zen unean. Bueno, erantzuna eman bartzaio Iker dakin bezala. Abioi hartzen. Bai, bestelakoan. Turkish Airlines, gure partikularra. Hor, egan atera da, baina beste arrazoi batzugatik.
Hor, baloia mugitzen beste, ben gatozen, Larraren bila orain. Behin da berriz, Minez, kalera. bai, Eske, atzetik, gogorra, oso defentsa behin da gogorrarekin. berriz, atzetik haidie. Eta epaileari ere, epaileak Ikusi, Beda, Entrenatzaileari. nola utzi duen Bai. besoa Joritzei zaska. Diego Sotori ere txatel horia. Azkenen erabakia oso partikularra da epaiena, baina ikusi baldin bai oso naita besoa utziula aurpegin emateko, ez alde gresioa. Baina bena. Ez dakit, hortxe ustenik. Bai, hor utziko dugu, gero, eta keinu politena hortxe eduki dute, bai, Joritzek eta Maximo Kantziok, ari igurtzi eman dio mutilak, ba, gelkarri bosteko eman, eta venga, honek jarra Guazen ditzala. eskubaloia jolazte. Hori da, Hau da gure eta. hori da. Ja, hori Mikel Egilarri, Joritzentzat, preziski. Joritz, ezker eskuin, baloia eta jokoa mugituz. Mugimendua Landerrek, baita Mikelek ere, Joritz, Larra! Ze Dida! ondo. Suspentsi ere bilatu gabe, pim-pam! Bai, apoio, hankaldatu eta zekeinu tekniko ona, beda. Zekeinu tekniko noa. Eskatu Oso dugu ona. eta hementxe daukagu. 2 goleko errenta, 8 eta 6 Tolosa aurretik. Beda, ikusten nahi den defentsa irikita hau da superiorian gaudelako. Errentatean nahi deu 2 minutu hauei, bai ala bai. Eta horretan, Iker Ortiz bera, lastima horri irriz egin du. Ondo itxitakoa. Aitorrek ere eskatu egiten dio Arratibeli itxi eta izan ditezela bat. Talde azkarra eta du, Ortiz Bai, eta bai Andoni, bai Zubeldia ere Iker. ondo aurratuta. Oso ondo baloi hori ireia berreskuratzeko zorian Tolosa. Antoni Zubeldia eta Iker Ortiz biak ere hor nolabait ere enbarazu egiteko lanetan tarteka aurreratuaz. Orain bai, pasiboa dirazi diete, Torrelavega jaurti beharra dauka, 3 pase, 4 Eta pasaren kalea, bila, ba. Azkenen, bai. Lastima, Lander Casado, Betiko zalantza, Andoni Zubeldia besoa, aldatu, bai, besoa lepoa o lepoa besoa, baina bai. Lepontzeuken bai, kalea. bai. 19. minutua, 8 eta 6. Bueno, berdintasuna. Euge González, taldeko veterano eta Izarra, 11 zenbakiarekin orain joko antolatzaile hortxe, bera. Genio. Bai, beti bestentzako lan egiten. Genio figura. Bai, Beti hanik izan da eta... Baloia hor ondo mugitute, baina azkenean berriz ere pasiboa dirazita dabiltza, pasiboa dirazteko jaunea bada epaile jaunak. Egaletik, jaurtik eta azken unean nola lortu den gol hori, urrezko balioa. Jose Carlos Hernándezek lortu duen egaletik egindako jaurtik eta gola. Ondo bukatu du, Bai. Ematezun ja, defentsan ja, nabarmentzen naizela erasoari, baino ez. Ni arauaren interpretazioarekin nago, pasiboa ja behin abixatu ezkeroztik 6 pase horiek. Ba, berez horregatik 6 pase hori ezarri zuten, interpretazioari tokia zuzeko, baino. Gero 6ak ondo zen batzea, ez da beste, eta nago ni hor azkenean 6 akaso pasa direla. Bueno, ba, beha berreskuratuta 6. mutila Torrelavega. Bueno, inferioria Geure bai, beraz 6-6rekin erasoetan, antezen ez beste. Ezkerrean, zer du hor? Arratibel, Joriz, pasiboan gaude, Joriz, goiko etxea, barrura jaurti urrutitik eta behartuta oso. Atezeinak eratu eta sikira falta dukagu, pasiboan jarraitu zori bai Erne. Daniri zintzilikatu behar duen. Paseak, hor Joriz. Falta. Beste Oflai falta bat, Ikerrekin, zerbait. Ikerran dago bai, ezkerre eraso egaldea, baina zainduta dago, preziski genio dauka gainean. Aitor Diaz de serio arduratuko da orain jaurtitzeaz. Aitor, badator, ondo bilatu. Langaren erpina jo eta kanpora. Kontrarasoan azkar. Ole, oso ondo. Urtzik ondo itxidu, Joritzek ere defentsa ondo. Ze geldiketa, ze garrantzitsua. Inferioria den, ataken pixkat ataskauta geuden, behaieko ondo defenditu, eraso azkarra, eta non eta bera. Hortziotegi.
behatzala, azkazalakin. Dena balia du, manikura ez egitek ere. Ja ba, Lander eta Larra, oso gainean, defentsa, Iker Ortizek leku aurkitu duen arte, zaz! Kuku! Turkish Airlines! Eharra benetan. Anotarraren gola. Guain urtzin geldik eta gehiago balio gola honekin. Beratzi eta zazpi. Nigo laurretik. Bikain urtzi entxufatuta. Falta eta gero bagatoz kontrerasoan. Aldaketa Joritz badator, Arentzat baloia, Joritzek pausa puxka bat eman. Asier Larrañaga ere, Sardedin lerroan. Mendi dagorain, Dani Mendinu eta Pibo lanetarako. Zenbagarren geldiketa urtzina. Zazpigarrena? Ze zenbaki. Asiera, azten azinez, gero jakontu. Eta gola! Joritz! Mai! Goiko etxea. Danin blokeokin baliatuz. Zaska. Hiru goleko errenta, amar eta zazpi. Diego Soto bidea ez du aurkitzen, nola mina inbere defentsa eta hemorragia geroz eta hundigo gaiten nahi da. Partidua landuz, puskanak hartuz kontua, amar eta zazpiru goleko errentarekin. Bada zerbait. Bai. Lehenengo minututan oso azkarrean sigea, uste agian igual talde beste partiote ikusi eta pitin bat igual ikasin du, gelditu indu ritmoa. Gu hemenek eskatuta genden, baitan etorrela bega hasi da gainetik markailunan jartzen, eta berriz azeleratu indute eta uritik. Garrantzitsua gasolina. Horia, gasolina geutxi, aguanta dezala. Horrendik ere atxeden aldirako, 7 minutu terri falta dira. Horrendik asko emateko dago, lehen zati hau. Pelikula hau askotan ikusi dugu aurten, Bukaera esperoet ez ez. Eta neronek onartuko dizu Joseba, pixkat uzkurtuta nagoela, esan ez, badazpadan ez saldu orain aldez aurretik hemen ezer. Baina itxura oso polit ematen ari da. Tolosa hori ere dena da, Alex Noguez, hor irudetan daukazuen entratzailearen mutilak, behin berriro ari dira erantzuten. Bai, jauna. Alexek ere eduki behar du bada, barnekezka. Zer ari gara gaizki egiten, Bai, bera badaki, bera indako lana ondo daola. Azkenen partido guztie, ia guztie, emaitza polita ematen nahi da. Zarantzun ona ematen du taldea. Zer gertatzea, azkeneko minutuko... Ze baloia, geniok, alako batean segarren martxa sartu du, txek, ondo, pasa ondo ikusi. Bera, erantzuna, barrura! Ze egaldia izan den hori. Egaldia eta ze momentum bota du, Aber, aukera dauken eutxi. berriz ikusteo, eta gero ustet, ratifikatu bida, Eharra. Izkararria, ze egaldia egin den hor. Haike, autopista ekarri hue, etorri asortzi, baina gure misterra baita autopista ikusi hortiken. Arratibel! 11 garna egin duarentzat bigarren gola, 11 eta 8 gaude. Aitor. Defentsa horra Aitortxok. Bai. Bera badaki. Aitor zalantzik etzegoen lepoa edo besoa, ez. Beida. Dena. Bera, Aitortxo. Aukira honen bestean penaltia eta bostekin talde urdina. Dema. Urtzi eta Jose Carlos Hernández, lehenean, keinurik gabe, pikatu eta barrura. Batzuk sartu dira. Zer da, 33. Bai. Jose Carlos Hernández. Bataldeko golegile nagusietako bat. Gortu Sergio Rodríguez, 23 dorsalarekin dela golegile nagusiera. Gaur oraingoz behintzat 2 golekin dago eta eutxita daukagu. Bera Dani. Dani Mendinu eta Bai, barruntzeon. Ea, epaileek zer... Falta ikusi baldin badu bate, beda. Penaltia da. Barruan, bi oinak, dena barruan zegoen hor. Zergaitik ez, galdera ikurra handi batekin utziko dugu. Bai. Eraso hain du. Hor, baloia Larra, Casado, Landerrek. Eskatzen du barrun daula. Baina egia da beha sartu dula. Jokalarie.
Bueno, Torrelavega, beida, ze autopista. Iker dauka, Iker. barrura erabaki du, bai, hor xatan ninduan Ikerran bakarrik geratu den momentua izan da. Ari emateko albide izan balu, baino, balizta balego, baia jaleo. Iker Ortiz, jauti! Eta ez alda falta. Suspentsioan behartuta. Epaileek ez ere zadirazi eta aurrera Darraionek. Urratxak. Genio, barruraino, bai, urratxeta guzti. Armaila zutu den erabakia oraintxe bertan epaileak. Bai, Eta gainera, berak, nolatan bakkeja ingo duzte horri buruz. eske kexa guain ikusiko da, ber aukera daukegun errepikapena ikusteko, bea bota du. Ez, azkenen aldatzearea onda, eta beari eman, hoi porteria da. Albe Franco behintzat. Berez kantxako apitatu du alde batea, eta baino errepikatuko dugu, beita berriz, agintzen duna fondokoa da. Maximo Genio, jauti, oso ondo. Ze defentsa. Ondo Stanis, eta ondo Besoak, Casado. gorputza dena, sartu dute bai Stanis, bai Lander Casadok. Zela gutza Dani. polita. Horren bidea ondo aurkitu dute eta ez du barkatu. Baloi horretan Maximo Kanziok. Errexagi sartuie. Bi eta utxeko partzialtxo orain. 11 eta 10 aurretik gaude alata ere. 5 minutu lehen zatia amaitzeko. Joritz, beste behin, balia mugitzen. Horrengoz eta aldorretik Alex Nogosek aldaketarik ez du eragin, eskatu. Eta kontuz aurpegin, eman dio berriz, Eta esaten ari da, Eduardo Fernández. Ukalondokin. Ez Eduardo ez, Pepe da, Pepe Oliver. Esan ez diot, hainbeste horretik hori egin, baina beste lakorik erakusten du Asier Larrañagak ikustazue. Pepe Oliver, berez Benidorreko jokalaria da, bai, segituta dao. Bere minutu beharko ditu, eta, bueno, asobalea bueltatu nahi baldin bau, zerbait erakutsi beharko. Baina malaletxe ez? Baina azken batean horrelako jokaldi pare batekin ere aurkaria bere lekuan jartzen duzu eta hori xera ezta. Bai, horrekin jolestu, Hala, bera, orain aldaketatxoa. Aitor Diaz, ez serio, orain. Hor pixe bat antolatze lan horietan, Joritz errelebatu daia, Dani Menduin eta mugimendu egitu pivoterako, Aitor Diaz de serio badator, Iker Rentzadutzi, Iker Ortiz, leku aurkitu ezinik defentsa ona, Torrelavegak, zorrotza, gogorra. Bai, falta izan da, azkenen indarra eta pixun diferentzina barmena da, eta, bueno, hoixe izan da. Ikusgarrie. Lander, Dani, Aitor Diaz de serio, pasibuan. Ze onda. Baruraino Dani, penaltie. Mugimendu oso ona egin du. Eta berak irabazi du. Oso ondo, bai Aitor, pasea nola biatun, zekeini tekniko polita, eta beida Dani. Ikustazue, Rirra nola gainetik endu duen, eta gero baloiari ondo itxita zegoelaik. Dani Lotite, Mendinueta, nola hartu eta... Apuntatuta. Joritz! Eta Luis de Vega aurrez aurre, Joritz Matxi. Bai! Ze garrantzitsua dan. 2 eta 10 jarri du Joritzek. Ezin dugu barkatu hauek, penaltiek gutzako behintzat, olako igualdea dea onda eta detaile txikitatik juten baldin bada partidua, detaile hauek oso garrantzitsua da, gure aukerak sartzea. Besterak hori nahi genuke, baina demoraldi honetan Tolosak sobrarik ez du sekula izango. Honen bestean hemen dena aprobetxatu behar da. Eta gogoratu, gaurkoa izan litekeela alako susperraldi baten lehen harria. Datorren jardunaldiko partidu ere, azarren 12. jokatuko dena, Navaren aurka oso partidu importantea delako. Zerkapenean pare dagoen talde baten aurka. Ea ba hor, Joritz, ez du barkatu, Jose Carlos Hernándezek penaltietan euneko eraginkortasuna. Ze ondo keinoa. Tak. Era baten gainatuz. Urtsiotegi. Bueno, berason gaude, 12 eta 11arekin. Ia une oro aurretik, ia diot,
9:05 izan delako. Artean oraindik ere lehen 10 minutuetan sartzeko geundelaik. Aurretik Torlavega. Inigo Arratibelek ze beso atera duen hor. Langak kanpora atera dio baloia kontrara soan badator. Genio! Sergio Crespo izan da. Sergio Crespo gola egin duena. Bueno. Azkeneko 2 minututan Pare, markagailua, Aitor Diaz de Zeri, ondo Dani irentza, baina Dani zainduta zegoen, baloia galdu, falta Iker Ortizek. Gaina uste, Ikerrek ez diola eman. Ez. Uste bere... Ez, Iker bere ere erakusten ari da, eta errepikapenak eratzukutsiko digo. Bere taldekidea eman diola. Genio González Ekor, veterania astiraz, ikustagun. Beda, Hor Genio bazetoren kontra da eman dio bai. Eman dio. Bai, hor. Egon da. Baina, bueno. Eskuarekin. Oskar. Gurtzia. Goia irabazteko autoatutua da. Bai, zera besterako. Baina, 40 urte. 40 urte. Eta... Ze lortu dun. Bat kaleratzea, superioridadea lehenengo zatia bukatuako. Hau eskubaloia da. Dena da eskubaloia. 12 Torrelavega. Atzetik aurrera eginez dator 12 eta eraso honetan aurretik jartzeko aukeran dira. Hortxe Genio bera baloia mogoratu, Sergio Rentza, Sergio Barura, Urtzi Oltegi! Veterano eta zari gara, hemen geure veteranoa. Pega, mutila. Zaska! Ikusi beste behin, naze gelditua. Urtzi Oltegi. Pega, mutilak. Urtzi bidea eman dizue. Eta utxartea orain. Utxartea da, Alexiki. Minutu eta 10 segundu pasatxo geratzen direnean. Bai, jokaldi bat. 12 gaude. Eta hor, Alesen aginduak. Aldi beren baita Diego Soto Garziaren aginduak. Torlavegako bere mutilei. Bueno, lehen zatia interesgarri, parekatua. Akaso ez luzimendu hondikoa. Ez partio politia ikusi izan diteu hemen, Bai. Baina, hau da, lokatzai jaisteko partioetako bat, buzoa jantzi, eta venga, soldata irabaztea. Ze puntu berrin balio dute. Bai. Izan dotore eta luzimendorekin eginda, edo eta izan azpilanetikan, ekarrita. Bai, bagenekin, erresa ez zala izango kategoria hau, eta partio hau zesanik ez, azken igualdadea handia da hau, eta dan eman behar da hau. Ba. Hasieran ere, esan duzu, Joseba Garmendia, aldaketa neurekin denbora partekatu eta gero, ikusten zenuela gaur halako txispa berezi bat. Motivazioa sobran ere partidu guztietan dago, baina gaur txisporrek zer erakusten zuen, ezta? Gaur bai izan liteke. Gaur bai izango da. Ni bezpera hau txikia erekin abil. Esperientzia, kobadonkaz guartzen nahi nez. Baina ezkera hemen nola esaten da, agoreroak izango. Homen bestean eutxi. Aitor Diaz de Serio, segunda gauzen egin. Beda, ze ondo. Lander, zen barkatzekoa eta ez du egin. Lander Casado, Barrura. Oso ondo landutako jokaldia izan da, Beda, inferioridan gaude, baina Alex Nogesiman barko gola izan da. Bai, apostua indu jokalari kenduta porteroa eta jokalari bat ateatzea eta oso ondo atea zaio. Seguratu, orain bat gutxi horrekin gaudela. Hor erasoan egala ondo bilatu dute, baina primeran baita ere, lekua berreskuratzen Tolosai horitzen pena. Baloi hori, azkenan ezin izan dutelako gererazi. Azken, 20 segunduak eraso bat, honekin amaituko da. Lehen zati hauxe, 13 dago. Tolosa eta Torlavegaren artekoa. 28 kanala eta Tolosaren streaming zuzeneko web orrialdearen bidez eskaintzen ari gatzaizkizuena. Azken 5 segunduak, Ea Balander, Inigo Arratibele galera ekarri, ez dago denborarik, jaurti behar da, bota Lander. Beranduia, tutuarekin batera jaurti du, ez da ohartu denbora gortzen ari zela, ala eta ere baltzuak antezainak ere geratu du. Listo, amaitu da lehenengo zatia, lehen 30 minutuetan, amairunako emaitza, eta balantzetxo bat, Joseba, zer iruditu zaizu? Justua.
gauzak dien bezala, markagailua justu izan da. Tolosa emateu bera azeleradore ematen dionen gehiago, ez dakit, markagailuan juniten gehala, baina, klaro, beti bildurro horiekin, ez geha nekatuko partio bukaeraino iritsi behar geha, eta kontrol horregatik agiean igual Torrela Bega bera aukerak erakutsi ditu eta oso ondo gaina. Bueno, atxen aldia aprobetxatu, zono egin dizuela, orantxe hartu dezakezuen tragoiska horrek, eta lagunekin ere egingo dituzen komentarioek. Aurki itzuliko gara, geuk ere tarte txiki bat hartuko dugu, hemen Usabal kiroldegitik zuzeneko emankizun honetan, Zilarrezko Orezko Maila, 8. jardunaldia, Tolosa, Torrela Bega, lehen zatian, 13. Nerea Lentzeria. Neurri guztietako emakume zen gizonentzat barruko arropa, bainujantziak, pijamak, etxerako arropa. Gertutasuna, aholkularitza eta konfidantza Nerean. Ilea kentzen ibiltzeaz nazkatuta zaude, ez alduzu oraindik fotodepilazioa probatu. Zatoz Tolosako Nomas Beiora eta ahaztu ileaz betirako. Tarifa finkoarekin egiten dugu lan. 30 euro, zati eta saio bakoitzeko. Informatu zaitez konpromezurik gabe. Benetako kafe italiarra ezagutu ezazu. Orain, zure etxean ipintzen dizugu. Zure bulegora eramaten dizugu. Zure lanean zerbitzatzen dizugu. Espresso zerbitzuak, zerbitzu profesionala. Tolosan, Rotulan estudioan. Zuk nahi duzun irudiarekin behar duzun euskarrian egingo dizugu. Kuadroak, apaingarriak, kuxinak, egutegiak, biniloak eta askoz ere gehiago. Tolosako San Francisco pasealekuko 28an. Rotulan.
Nerea Lentzeria. Neurri guztietako emakume zein gizonentzat barruko arropa, bainujantziak, pijamak, etxerako arropa. Gertutasuna, aholkularitza eta konfidantza nerean. Ilea kentzen ibiltzeaz nazkatuta zaude, ez alduzu oraindik fotodepilazioa probatu. Zatoz Tolosako Nomas Beiora eta ahaztu ileaz betirako. Tarifa finkoarekin egiten dugu lan. 30 euro zati eta saio bakoitzeko. Informatu zaitez konpromezurik gabe. Benetako kafe italiarra ezagutu ezazu. Orain, zure etxean ipintzen dizugu. Zure bulegora eramaten dizugu. Zure lanean zerbitzatzen dizugu. Espresso zerbitzuak, zerbitzu profesionala. Tolosan, Rotulan estudioan. Zuk nahi duzun irudiarekin behar duzun euskarrian egingo dizugu. Kuadroak, apaingarriak, kuxinak, egutegiak, biniloak eta askoz ere gehiago. Tolosako San Francisco pasealekuko 28an. Rotulan. Arratsaldeon berriz ere Usabal kiroldegitik, Tolosan gaude, zilarrezko ohorezko mailako 8. jardunaldiko partidua Tolosa eta Torrelavega aurrez aurre. Eta lehen zatia amaitu denean, 13 emaitzarekin pare oso markagailua eta orduan ere aipatu dugun bezala. Partidua akaso ez da doktoregia ikusgarriegia gertatzen ari, Joseba Garmendia, baina ikusi zaizkiolako printza batzuk interesgarriak eta bat ere eskualoi partidu bete-beteko ikusten ari gara. Bai, esperantza puntu bat daukezatik, azkenen ikusi deunen Tolosa azeleratzen naiz altzunen o behaiek azeleratzatukagon, ikusi deu nola Tolosa markaioan junitezala. Esperantza horrekin, aber bigarren zatie veloziade puntu hoi pitin bat gehiago igotzen deu, eta sobretodo denbora luzatzea. Kantxan dauzkago berriz ere alde bietako jokalariak, 13 horretara begira 3 goleko errenta izana da. Gaur Tolosa 10 eta 7koan, 11 eta 8koan aurretik izan da. Aldiz gero 12kora berdintzera iritsi da Torrelavega. Eta azkeneik izan da bezala, lehen zatiko azken minutu horietan, 13koan utzi dugu markagailua. Beraz, berriz ere prest guztia, armailetan ere jendea berbezela atondu da, ikustazue, Torrelavegako atezaina bere azken beroketariketak ere egiten. Paulo San Emeterio da, Torrelavegakoen atezaina, gaur Luis de Vegak ere penaltitan protagonismo puska bat izan du, bestaldean berriz, Urtzi Otegi, full bera protagonista. Begira hor, kirolegez, Asier Larrañaga eta harekin batera Maximo Cancio elkarrekin izketan. Urdinak ere prest, Mikel Zuluaga, aipatu Asier Larrañaga, Jorritze Goikoetxea, Lander Casado, Iñigo Arratibel, ja kantxan sartzeko prest, gogoratu, bat gutxegorekin gaudela oraindik. Bai, segundu batzuk. Lehen zatia hala amaitu dugulako. Honen bestean berriz ere partiduari neurria hartzeko garaian. Bat gutxiagorekin, baina eta hasteko eta behin baloi jabetzak geurea dela. Lehen erasoa beraz urdina izango da. Baina, ez da, Joseba Garmendia zer ematen digun bigarren zati honek. Tensioa. Bai, alaxe gaude, Tensioa emango igu, bai ala bai. Ez dakit, tekniko-taktikoki itzein da
gauza poliga ikusiko ditugun, oain arte ikusita, baino tensio hau, sobre todo. Eta ikusiko dugu, oraindik ere zer ematen duen partiduak berak ez, baina oraintxe Alex Noguesek ere bere karta joko horretan erakutsi behar du zerbait ez, lehen zatian egia da, mantendu duela taldea ondo, egon da momentu bat hor, bat utxarte baten ostean eskatu ditu, alako jokaldi bat eta aldaketa berezi batzuk, eraginkorrak izan direnak. Ikusi egin behar da, oraindik ere bide horretan, Alex Noguesek ere zer ikutu ematen dion ez da, beti ere esan behar dugu, Aitor Aranbururen laguntzarekin. Lehen aipatu duena, ez? Velozia den aldaketa hoi. Oso ondo hasi gea, oso azkar hasi gea, 5. minutu arte, gero gelditu izan deu, Torrela Bega gora etorri zaigu, eta berriz Alex Nogues tokea emandako velozia dea altutu indeu, eta nabarmendu inda. 28 kanala, ongi etorri eta ongi bildu berriz ere eskerrik asko horregoategatik. Eta berdin baita ere, Tolosa Eskubaloiaren YouTube zuzeneko streaming kanalean ere jarraitzen ari gatzaizkizunak. Hasi da! Bigarren zatia Usabal kiroldegian, Tolosa Eskubaloia eta Torrela Bega amairuna lehen zatian. Dena pare, berriz ere emozioa, tentsioa dena bor-bor, bete-betean orantxe, justu. Lehen segundoak agortu bezala, berreskuratu dugunean, 6. gizona Iker Ortiz haizuzen ere kantxaratu duenean. Hortxe Iker bera baloiarekin Joritzek egin dion mugimentua, ekarri du Larraren zat, Lander Casado, Lander barrura dator! Behartuta sartu da, ondo itxi diote bidea. Hor, Ramiro Merino eta Carlos Pérezen artean. Ikerrek egin durain mugimendu alde bat Joritzi bidea utzi dio eta ez du barkatu Joritz! Martik! Goiko etxea! Eta ze garrantzitsua da Joritz Tolosa taldeako. Bera entxufatuta eron ezkeo, eta hankakin. Hankakin, barruan... Hanka ez du balio, eskubaloian ez? Eskubaloia. Gola betxat eman diote, Marcos Doradori, amalauna. Eman diote gola, Marcos Doradorena. Kaurrentik ere zalantza, eske. Balio gabe usten zuten. Hankaki kontrola arraindu. Messi bezala. Lander, Joritzekin. Hor Mikel Zuluagari da lantzekin egiten pivotean. Joritz. Oso ondo, Mikel! Ai! Gehiegi. Gota bilatu du, bai. Ondo. Betik saiatu da, eta ez du asmatu azken horrean. Bueno, tokia bilatu jau. Bai. Eta ez da, gehiagi bilatu dugun zera bat, jokaldi bat hor... Bai, azkenen ondo bilatu dugu ya. Baino gehiagotan saiatu izan deu, hoxe jokalari hoi, Joritzekin erdin Miguelekin jolasteko, eta guainatea da, eta hause da bilatu behar deuna, ez? Miguel azkenen jokalari oso indartsua da, eta oso ondo baliatzea eta oso ondo nabarmentzen da erdialde hortan. Emanari, hori sekin behar da. Bueno, hortxe, hop! Beste behin, eta bi jokaldi izan ditu, eta biak gauzatu ditu Marcos Doradok, lehen zatian etzaigu agertu. Baina orain torri da Marcos Dorado, Raskar Iñigo Arratibelek nola saiatu duen eraso jokaldi horretan. Kontreras hori gauzatzen saiatu da bai, baina asmatu ez, baloiak geuria da. Justu baliatu egingo dugu tarte hori, Mikel berriz ere kantxaratzeko. Mikel Zuloaga. Alex Noguesatatako taldea hauxe da, guain, azkarre velozia de puntu hori emateko, lehen esan deuna, velozia de puntu hori emateko. Landerrek Joritzekin, honek Asierri, Larrak zer egingo du, ondo berriz ere Mikelen bila. Protagonista ezaten ari da, defentsalanen ere Marcos Dorado, orain ia baloi hori eten duena, faltaz eten du hori bai, Mikeli egindako falta izan da. Joritz, berriz ere bai, borrokan dabil horre. Posizio hartzen, eta orain ere bazeukan, egalera Arratibelentzat, loratu egitorri den baloia izan da, pasiboan, epailekala eman dutelako, Joritz, jaurtia! Lastima! Ikusgarria, Mikelen borroka. Lankatik bera etorri da, bai. Pantalla egin da, Hor, kontrara esan orain Torrela Bega eta Urtzi! Aizman! Otegi. Lander Casado, korrika bada turrotxe egiteko zorian, gero laguntzan zetorkion Iker Ortiz. Hor da Iker, bali azkar, baino lasai, ikustazu beste behin Urtziren gelditua. Bikaina. Garbi dago bankiluteko, utxartetik, utxartea.
Kago la mar, esango ez ba? Aldaketatik eta... Aldagelatik etorritako, zea, ez? Alexen esandakokin, ez? Bai. Azkar, oso azkar jolastu behar dela, eta hoxe presa, ez da segundu galdu gabe, eta hoi antzemate zaie. Bakite behin velozia eman ezkeo partiduai Tolosa irabazteko puntu gehiago zela. Geure buruari galdezkari ginen, Alex Noguesek bazea agindu emango gote zituen hor aldageletan, eta antzematen ari dira, efektiboak ari dira gertatzen. Bueno, hori markagailuan egia da, artean horrendik ere ez dela nahi adina islatu. Atzetik gaudelako, 14 eta 15, ez da aztu behar, baina bueno, partiduan ikusten diren ezaugarri on batzuekin Tolosaren alde. Hori horitz, baleia urdinak mugitzen ari dira, berdinketa lortzeko. Ea Inigo. Horitz. Mikel mugimentua, arkiskatu dio baloia. Ondo zeukan, horreku hartuta Mikel lego este behin, Lander, pasiboa altxa dute, Palek, Joritz, ondo, ez behartu egila Mikel entzat, kontrara esan bada Tortorrela Vega, eta opa, oso ondo eskua sartu du Orlarrak. Agian igual zentratzen aia, bai, eske, Torrela Vega entzako? Agian igual bai, zentratzen aia gehien Mikelekin, eske, benetan borroka, iten nahi dan borroka ikusgarria da, eta behaieke hoi ikusten nahi dira, eta igual agian berarekin jolasteko, beharra ikusten due. Baina gehiagik zentratzen nahi erdialde hortan pivotekin agian, igual estremokin haste baldiko ginen bukatzen. Beste, zabaldu pikin bat, ez? Aldaera hori planteatu mintzat, ez hori da. Bai, zabaldu jokua. Bueno, Torrela Vega, Kerne, 2 goleko errenta bai zezakeen, iragana daia da, eta kontrara esango ato, Ziker, Ortiz, Zapa! Ondo. Bikain amaitutakoa, ez du barkatu. Ondo. Urtzin geldiketa, Ikerren gola. Egaldi librean, nola gozo. Gustatzen zaion bezala, rast. Eta barkatu bade, Ikerrek nola amaitu duen jokaldi hori. Ia berriz ere Iker, baloia lapurtzeko zorian. Torrela Vegaren txate galera etortzeko aukera izan da ordea. Ia urtzik geratu du baina oso ondo sartu dio. Bere banbartzaio, Ramiro Merinori. 24 zenbakia Torrela Vegan. Aldaketa Lander aukitxora. Asier Zubiri ere bai. Mikel eta Mendi, Nueta, Mendi. Bueno, orain 2 pibot, barruan. Bai, gustatzen zait, Nei eskema hau asko gustatzen zait, eskema bada. Bai, 2 pibotei aukera emate jezu, eta lehenengo lerroari tokia bida. Joritzek, justu horixe, bloke horiek aprobetxatu behar dira orain, eta jaurtik eta egin du bai, esku eta langa, atezaina eta langa, dena bat. Beste aldetik izan blokeoa, baina, bueno, aprobetxatu induta. Ondo urtzi, falta bazegoen ordea alde zaurretik. Dani indako falta. Aitortxo, defentsa lanetarako. Plantxaratu denean. Bai, emate du Tolosa nahi dula ezarri bere ritmoa, baino ezin. Torrela Vega oso ondo plantatua bigarren zati hontan, eta ezin irabazi planteamendu horri. Eta Tolosa nahi du, bere armak badaki zeintzu dien, baina eske Torrela Vega benetan lehenengo 7 minutu hauetan oso ondo plantatuta atea da. Bai, eta hortxe, eredua. Gola nola lortu den eta 2 goleko errenta Torrela Vegak. 15 eta 17 baina partiduen dago Tolosa. Partiduen dagoenez. Gauz txarreako izan da luzea partidu, Bai. Gure okerrago, baina gaur honeako izangoa. Partido luzea izangoa gure honeako. Hala izan bedi. Gasolinak, ea usten digun. Ez dauketu daik, Aitor. Joritz. Asierrekin egal ondo bilatu dute. Enmarkatzeko golpuzka, Mr. Arratibel. Buah! Ikustazue beste ben, gozatu honekin. Eta goxo, txek. Eta balea Laporto, Iker, Ortiz, parekatuko du markagailua, bai! Bale. Amazazpina! Klaseko azkarren abiz, Iker oain gontan. Haze 2 gol, haze partzial polilla, eta 2 horrekin berez ere parera ekartzeko markagailua, eta sinisten jarraitzeko. Amazazpina! Fededun bihurtuko gaitu talde honen. Bai motel, justo, momentu esan deola Torrela Vega oso ondo asentatuta zeola, eta Tolosa nahi eta ez nahi zala, bere
Bea badaki zeintzu dien bere armak eta aizien ateatzen, baino ezin, Torrelavega oso oto plantauta zeon, eta behi da. Izan da momentu, hoxe hausteko. Bai, Torrelavegan erasoak ondo defentsa ezin hobea egiteko, eta behi da, bi kontra eraso, bi gol. Eta berehala erreakzionatu du Diego Soto entrenatzaileak Torrelavegaren utxartea eskatu, zen mantendu egin behar dugu, hor dago bere mutilere aginduak emanez borobil hortan aktibo, dena esango dugu Diego Soto, bizi-bizi eta ernegatuta, Les Nogues ere beste horren bestean, bere pizarra hori bere arbela mutilei erakutsiz eta jokaldiak beste behin errepikatuz eta esplikatuz, aste guztian landu dituzten gauzak berriz ere hor kantxa gainean, Templez erakutsiz bergo gararaziz. Bai. Eta Diego Soto beharra zeuken gelditzeko, zatik nik uste bideo eta ez da partido ikusi ditu Tolosakok, eta badaki Tolosa egoera positibo baldin bada, o etekina handia ateatzaio, bai bi hiru gol errentak eta ikusi indeu, Gero momentu negatibo etortzen baldin bai, hoi bertan bera, eta gehiago jasotzen deu, baina Diego Soto ez du nahi sorpresarik, orduan ondo ikasita dauke Tolosa taldea bezala, eta esan dut, guai moztuko deu, eta ondo atatzen zaigun. Espero, ez? Hala izan bedi. Eta aurkeni politiatera ikusi dut, Asier Zubiriak berak ere nola bi besoekin zaleak auspuntu nahi zituen, orain ere beste horren beste bere taldekideak ari da txaloka auspotzen Asier Zubiriaren beste puntu bat gehiago hori. Eta orain, bere oinean, jodu baloi horrek, eta ia baloia lapurtzeko zorian izan gara. Bueno, baloia bestere jokoan jarrita, Sergio Rodríguez, pivotan ekarri du, Edu Fernandez entzat. Hor erdilanetan orain, Carlos Pérez. Sartuta, entxufatuta dago, Asier Zubiria, eta antzeman egin behar dugu, eta kutsa gaitzala Asierren lan horrek. Hoxe, defentsa bat hoi behar du, beida, berriz Asier. Berrobin balego bezala, eta eskatu egiten du gainera animatzeko, Asier Zubiriak. Hortxe ondo itxi dute orain pivotean, orain bikain itxi dute. Marcos Dorado. Lehenengo zatin eskatzen genduna, etortzen baldin bada erason, pitin bat ateatza beida. Aitorren defentsa, bikaina. Atea, molestatu, eta beida, falloa eragin, azkenen... Eta honekin asmatzen baldin badugu, 3 partzial batek berriz ere aurretik jarri gaitzake. Lander eta, Asier eta Ioritzen artean orain jokaldi askatu dute. Mendik lehen mugimendua, berdin baita ere hor Mikel barruan dabil borrokan. Ioritz barrura dator, Mikel enbila, Mikel behartuta. Behin gure pivote baloia hartzen baldin bada, beti zerbait positibo atatzen du, zerbait positibo. Haze kerraka. Arrasateko idie. Arrasateko idie gurea. Bea, ni, falta. Agian igual pitin bate, da, Joritzek erdian jo gehiago. Eraso... 2 puntu aurrera, ez 2 pauso aurrera. Hankakin. Eta hori... Epaileak, Mikeli ere zure esan dio, bien arteko elkarrizketa txori. Bai, eskatze jo 2 minutu, azkenen hankakin emoztea naita, hoi dauke, zigorroi dauke. Bueno. Pixeletxearen bidezko errealizazioan ari gatzaizkizu hau lujozko eran eskaintzen. Hainbat kamerarekin gaurko hau ere beste behin. Ikustagun beste behin errepikapen honekin. Justu momentum, botatzeko momentuen, zaska, oi. Bai, Sorbalda klak egiteko moduko zen hori. Maximo, bai. Ja, nola emate eskue eta... Gero bai, esan da, baina, txeka. Nere oroitzapena, nere horrekuerda souvenirra hor daukazu. Lastima hori zela aldaratzea, ze garrantzitsu. Mikel! Ezpa! Bai, ez nau ziur, Hortxe, zapaltzen zegoela, esan du, bai, epaileak baina... Bai, agian igual baloia... Mikelek ez du keja hundirik izan, Igual baloia arian barrun hartu du lurra zapalduta. Hoi esan nahi du, hoi marra da. 11 minutu bete denean, 2. zatian, Tolosa eta Torrelavega, nor baino nor gehiago, oraingoz pare. Eta Torrelavega gaur jabetuta, hemen gatza bete lan izango duela partidua aurrera ateratzeko. Hemen ez dagoela inungo oparirik. Gola hor hortu dena, Marcos Dorado izan da, eta hor kontrara esoan zetorrenean eraso falta. Asier Larrañagak. Be, Aitor, gauza dien bezala, bagoitza eman martzaio behar duna. Beda, Diego Soto zel hortu du bere utxartekin. Eraso bai. Bere utxartekin.
ez? Azkenen... Eten du, bai. Bai, Tolosa beti gora zijoan momentun. Eske batzuei igual iruditu, noa dijo hau, 7. minutun bere utxarte batez ez, baina eske oso ondo ikasita dauke Tolosa, taldea bezala. Orduan utxarto eskatu du, moztu du egoera positibo, Tolosan egoera positibo eta oso ondo eta zaio ikusten egian bezala. Botarekin berez ere lan eginda, zure nire, eta asmatu dute, azkenean Tolosarrek faltakin da hori bai. Eraso jokaldi hori, Torlabegaren erasoa gera daraztea. Suspentsioan, ze jaurtik eta atera duen Sergio Rodríguezek, baina urtsi dago hor, giltzarrapoa botata. Kontua, galdu edia, urtzikin. Doi. Norra jarri behar dugu, espreski urtziren partidu bakoitzeko estadistiken joana erakusteko, Opa! Astima hor barrura etorri da eta asmatu Carlos Perezek bai, Erne. Bai, batzutan konfunditzen dugu azkar jolastea prezipitaziokin. Eta hause gertau zaigu bain, ez? 17 eta 19, bi kontran. Altere partiduan gaude. Eta Julen kalea, Julen jolastea. Julen García, bai. Lehen zatean erizan ditu tartetxo batzuk Julenek. Ea orain. Bai, velozia biaitu nahi du, lehenengo lerro hortan, Alex Noguesek. Baina, hoxe bilatu du. Aitorrekin. Joritz. Eta penaltia. Eta behin da berriz... bai, keja libre da. Maximo, behin da berriz Maximo bere sina utziz, ez? Task. Bueno, bai, Joritzek hartu du, ardura. Eta aurrez aurre, Pablo Sanemeterio atezaina. Nagoni penaltitan ere orantxe 50-50 daukagula, asmatutakoak eta utxegindakoak. Joritz! Magic! Ja, asmatzen dugun Joritz. Armagia egiten. Zas! Wow! Dotore! Angulua bilatuta. Armi armazareak enduz. Barrura, hoxe. 18 eta 19. Esan eta esan ari naiz, partiduan gaude une oro, sentsazio hori da. Partidua estu joango da eta bukeraino eutxi bartzen hemen kasunerari eta bukeran jakin azken minutu horiek ondo kudeatzen. Eta suertearen noski alde izan. Ea hori guztia bat eginda. Gaur hemen. Ondo. Garaipena ospatzeko moduan gaude. Gaze kontrarazoa Tranzubeldia. Andoni! Rapa! Bikaina. Urtzigandik hasi den jokaldia, kontrarazo ondo irakurri delako Andoni Zubeldiak ondo jarraitu ikustazen nondik boteari egin den utzi eta gero rast. Atezaina bere galduta zegoen jokaldi horren aurrean. Eta Andoni Zubeldia bere lehen gola egiteko un ederra aukeratu du meretzinakoa jartzeko. Hone bere sina utzi behar du, genio. Eta utzi du, nola utzi ere. Meretzi eta hogei, balia galtzeko zorian, baina ez, ondo, bere eskuatu dugu. Sustua, Hartu arno samutillak, venga, aldaketakin. Aitor Diaz de serio, Andoni Zubeldia, freskatu hartu durain taldeak. Han ezkerre galean ere badagoelako. Julen García. Mikel atera da, Mikel eta Dani Mendino eta berriz ere bi piboteko joera horrekin, estrategia horrekin. Mikel Zuluaga kanpo aldera atera eta Irekita oso taldea, Aitor Diaz de serio, barrura Mikeli utzina izan dio bote manda. Azkenen hola jolastea, lau bi hortan jolastea hori dakarki pibotekin erabat apoiatzea. Eta ez euskagun nor nahi, haze bi pibote puska hor, Dani eta Mikel. Urratxak. Eta momentu hona izan. Gehiagi... Sikire kontrero zea geratzen daukagun, ez dirudi. Eraso, ondo bilatu joan Andoni. Julene barkatu. Hau de gaztea, baino... Horre erakutsi duena. Erakutsi duen... Oso, esperientzi, eta templea ondo bilatuta, erasoa. Txiba, Julen. Lotxaga betuko balitz. Lotxaga betzen denean, bueno! Ikusi dugu hemen, kobadoan kontra, minutu politan. Gogoratu. Ze minutu gonak emazitzen dut. Joritzek, berak egitzen batxerra, bai? Berak arri segitzeko, Andonirentzat. Eta barrura! Keinu egin eta gero rast barrura! Usurbil Power! Arenak azken bigolak, hogeinakoa jartzeko orain balekoa. Konturatu gabe ja parte erdia, juntzaiguan. Bai, 14 minutu falta zaizkigu, hogeina gaude. Trantze bete-beteko izango da gaur partiduaren bilakaera.
Eta eutxe egin behar diego. Segi egin behar dugu partiduan, lanean, txiki-txaka. Oso da xien. Horrela Vega hor, Sergio Crespo. Erdi-erditik sartu nahi, baina erdi-erdian. Estariz Arzuaga eta Xier daude. Eta Dani. Eta Andoni. Eta Joritz. Eta Julen. Eta Urtzi. Hiergiz. Oso ondo, Dani. Baina bagatoz, Dani ez da korri egiteko kiena, baina ondo ikusi du. Segi, bukatu Julenekin. Ja, aurrerago zeukan. Eta hor Asierrek bere bururekin serre. Oso ondo, emandazio hone. Baina, azkeneko Metro erdi aurrera xego, eta listo, baina. Hori, armaditatik gain derrez ikustea, gero hor berotan eta alako abiadura puntua zozenean. Egin behar da, zer monumentu egin duen, bai. Geniak. Eta gero barrura. Bai, arki zabaldu den bidetik. Gero errematea Vicente Benitok. Finta simple batekin zenbat irabazten dan eskubaloia. Bueno, finta simpleek izateie, baina holako jokalarik ikusita, genio bezala jokalari ikusita nola egiten duen erresa dirudi. Gauza zaiek erresak ikustea, asko esan nahi du jokalaritaz. Lakotaz gozatzeko denboraldi ere bada, aurtengoa. Eta ari gara, egia esate aldera. Ze, ondo Dani, Lotite! Ras! Samaneo kaleko mutila, nik gudari ere esaten diot, ez duelako kale hori ere urruti Tolosan. Ona Lotite! Bera diaz, en serio, ez ondo ikusi jone. Dani Mendinuetaren gola, 21. Hortxe ari gara, eutxi eta eutxi. Ez diogu Torlabegari ies egiten utziko eta gainera, gero pres gaude. Ez. Azkenean ikututxo emateko. Inoiz baino institutua da hau partidu, baino inoiz baino etxeko kolorea ikuste jot partidu honi. 12 minutu falta zaizkigunean. Ez da erresa esplikatzea baino, ala da, Bizi etorreko zaizkigun 12 minutu izango dira. Espektakulua usabalen daukago. Hemen 28 kanala bidez eta Tolosa eskubaloia YouTube streaming zuzenen bidez. Eta nahi izan ezkio txioekin eta geurekin parte izan, sare sozialetan, hashtaga erabili Tolosa zilarrean. Lastima bai, Vicente Benitoren zat, gol ona izan da hori. Aguantatu du aizean, azkeneko momentu arte eta gero bote bidez. Taldekidea utzita, hola, gol erdie. 13arekin hasi dugu bigarren zatia. Arrezkero, bi goleko errenta une batean izan dut Torlabeak, 15-17, baina bestelakoan, hortxe gaude, 1 gol bateko kontrako aldea, edo eta berdintua ere partidua. 1 hor gabiltza, lastima, orain eraso hau galdu izana, eraso garbia zeukan, eta, bueno, garbia, azkenean nila minertzeko jokaldeara izan du. Hor dago, Kexo, Jose Carlos Hernández, lurrean. Asier kalea. Asi Larrañaga, espaiak zorroaldatik eutxita esaten dio baitxo. Ez daki kaleatzeko... Ez daki. Igual bultzakara txiki horrekin desoreka galdu duta... Honek arbi dago Torlavega ez dagoela barkatzeko. Eta aukera guztiak arira aprobetsatzen beraz. Geuk ere eraginkortasunean pare jarri behar dugu. Baina azkeneko minututan, oain ikusi dugu ez, azkeneko pase hoi, bi eraso aukera eukitu nahiko garbi, bai Asierrekin eta oain Aitor Diaz Ferioekin da bi galdu. Hoi zer dakarki, bi egoleko errenta. Gure akatsak, gure galerak, behaien onurak, azkenen... Bueno, honen bestean berriz ere jokoan gaude, atezainak gorde, eta Les Nogesek hartuak erabakia. Kantxan 6 jokalari jartzekoa. 6-ren erasoa beti eraginkorragoa izan bide delakoan. Aldatu gara, bai. Hori oztopatu du eta ondo bere manbartzaio defentsan Jose Carlos Hernández. Andoni Zubeldia berriz Les Nogesen taktika hori. 6ko erasoa, bat gutxe hori barrura, bai. Eta morruz ospatu duen gola gainera, Bai. Joritz entzat laugarrena gaur, Joritz Goikoetxea. Berdin duze koloretakoa, Un erabaki garrian azalduta. Baina golak sartu berdi. Bai. Wow! Orain nola sartu den potentziaz gainera, Ondo. Ez du barkatzen hoik, ez du faiatzen. Ez. Sergio Cresporen gola, ikustazue beste behin. 2-3 eta rast. Pausak ondo markatu.
Eta 22 eta 24 Torrelavega-rentzat. 2 gol kontran, 10 minutu luze oraindik ere geratzen zaizkigu bigarren zati honetan. Altzera berriz ere Artezaina Urtzi aukira, eta haren ordez jokoan 6garrena, bueno, 7garrena berreskuratzen dugun arte, Tolosaren 6ko eraso hori. Arriskatua, baina hemen arrisku guztia hartu dira. Faltan botatzen dut, behin da gaurre bai. Baino gehiagotan esan dut beste partidutan, eneko ziganda batek, azkenen gaur naiz abankillo neon, etzeon bere momentu fisiko nobean, pikin gaixo zeon da, agian igual horregatik ez dateatzen. Baina hoi falta zaigu, 9 metroko jartiketak falta zaizkigu, ez azkenen. Horre bigarren lerroko jokalari oso ona dauzkeu, baina ezin gaiatu behaien gana ez baldima irikitzen defentsa. Eta defentsa hoik desataskatzeko betire, ez, 9 metroko jartiketalari bat eukitzea asko laguntzen. Bai, eta oraingoz behintzat ez du minuturik izan, oraindik ere tarte bat dago ordea. Bereskuratu dugu hori bai, bien bitartean, galduta genukan, nabarmena izan da, ba? Hemendik emaitza bai, urratxak. Baina ez du epaile pareak, pikoak, ardakorik erabaki. Bai, partida juten nahi zaio Alexi eta gelditu guztiak ez du zen. 22 eta 25 nahi zuzen. Alex Noguesen utxartea, une kritikoa oraintxe Tolosarentzat. 8 minutu terdi. Falta direnean, Alex Nogues aginduak ematen berriz ere, bere jokalariei. Ea zalda ere ekasen digun. Nahiko previsiblek izaten nahi geha, saiatu da lau biko formakuntza hortan erason, baina nahiko previsible geha. Erasoak beti barru aldea, naiz bai Dia de Zerio, bai Joritze, beti barru aldea juteie, oso previsible, bai. Bio hiru atatzeie, baina behaiek jokalari maila handiko die eta ikasten du, eta defentsa oso ondo itxita daukiate. Orduan zerbait diferentea, horregatik esaten duen 9 metroko zerbait ateatzea, o berriz bueltatzea 5 bateko erasoko hortai, o zerbait diferente behar du, variante bat, oi. Ez bakarrik erasone, baita igual eskatuko nuke defentsan varianten bat, oso komodo haidie behaiek jolasten. Oso ondo mugitzen du, horre genio hartuta erdi hortan eta lateral hortan, oso ondo mugitzen du taldea bezala, eta zerbait diferente, ez dakit, agian hoi eskatuko nuke, bai defentsan eta bai erason. Previsibilidea de hoi pikin bat aldatzeko, kentzeko. Bueno, bertxe gaude. Bereiz ere baloia geure eta honen besten aldeak murrizteko aukera Mikel Zuluaga Joritzekin. Lander, Aitor Diaz de Zerio eta armailetan jendeak txaloak eskaintzen dizkio taldeari. Bai, dana eman da. Azkeneko karta jolastu du bain, Alesek, beidaz eta aldeatea duen. Bai. Larra eta Iker Ortiz, erasokorra izategotan hause. Joritz, Goiko Etxea, ondo Larra egala bilatu Aitor! Leku ondo bilatu zeukan. Bai, genio barrutik, karo. Ufa, baina... Penaltie da. Hoi penaltie da. Esaten iguan kosta zaiola, karo, keuk nahi, baina gehiago adierazteko. Penalti hori adieraztea, epaileari, baina adierazi du. Genio badaki bera penaltia da, haino kejatu behar da, beha esaten nahi dala, hane beste zerbait egantzekoa, baina, bueno. Behaiek esartu indu egola, eta guk ez ordea. Joritz bai edo bai, hau asmatu barra zeuke hau, txo. Joritz, Goiko Etxea. Ai! Ja, hoxe ezkenuen banai. Eta Tezainak ondo geratuko izan da Luis de Vegaren ekarpena aurkitxon dabil. Mamuzarrak ezakit hemen, ingurune, Halloween aste honetan, Mamuzarrak, hemen. 22 eta 25 ilun agertzen duela kortzimuga, bai bainan, oraindik ere denbora badaukagu. Beda, Alexia defentsa hori aldatu indu bai. 5 batekoa. Bai, zoze aldatu behar du. Orgenio, baloia eta taldea ari da bera mugitzen eta gobernatzen. 11 dorsalarekin daukazuen. Jokalari puska da horixe. Urtzi, oso ona. Aitortxo, berezkuratu dugu, bagatoz, Iker Ortiz, markatu pausua, bai, Garbia. Kalea, ez alda kalea, Ez alda zigorra hemen. Ez, baina, etzen urruti, Zigorra da, bai. Venga ba. Zazpi Ortxala, Vicente Benito. Eta kanporak eta geure alde. Bai. Lehen egola, lehen oipitatu baldin bau, alde hontane bai. 23 eta 25 itxaropena hor dago.
Noski baietz, eta beida, ja, aldaketakin zer dakarki, aldaketa batzuk, utxartea eta aldaketa, ez? Ze talde honek gaia daukanik sekula ez dugu zalantzan jarri. Ez da beida, iten nahi du, iru defentsa iriki bat. Horixe, ez? Alda gaia, barente horiek, orantxe. Iru pitin bat itxita, beda, bain. Geisten nahi die, bai. Ba, mistan antzeko zerbait nahi die, ez iru bat, baizik eta mista bat. Bai, genio anulatu, nola esatekotan, ez? Hoi da. Eta genio berak esaten du, ba, horrek usten duzu ez, Ameka dorsalarekin, bizkarrez, ba, mugitzeko, mugimendu emateko, jokoari, bere faltan gako artean hori bideratu barrutela besteek. Barruratuz eta ataskatu egin dira gainera, Torlavegakoak, pasiboan daude... Eta urtzi! Ze ondo urtzi, benetan, Aizman! Atea da momentun. Lander Casado, azkar, Iker, bakarrika, Iker, bai! Kuku! Anotarraren gola! Aitor, 2 minutotan nola aldatzen den gauzak, 22 eta 25-kotik 24 eta 25-koan gaude. Eta partiduan sartuta. 5 minutu falta direnean neurketa bera amaitzeko. Tolosa Eskubaloia, zilarrezko mailan lehen garaipena lortu nahi du eta borrokatzen ari da hortarako. Beha, ze ondo, defentsan lanetan. Eta Armaian presioa berezkoetu dugu. Falta. Aitor Txorena, hortxe, Urduritasuna Torrelavegane Mugan. Bai. Torrelavega oinarte urduritasunen ez du erakutsi, oain bai. Oain erakusten nahi ditu urduritasunaik. Gasolina, abukatzen zaien nahi. Geuri bainoago. Venga, urtsi. Bai. Penalti, bai. Eta Iker kalea igual. Bai. Hankakin, bai, Iker kalea. Bai, ze mugimendua, bai. Ona izan da, Anton Setien izan da hor jokaldi egaletik behartu duena. Ondo da penalti espitatzea, baina beita... Ikustagun. Bai. Hanka utziu. Baina beste kantxatan alako txekoi pitatzen. Eta nordakoago hemen, geure Peter Parker, Aitor Ibarguren atezaina hortxatera da, ba, Aitor. Bai jauna, Aitorrek atera eta ekarri digu printza hori gehiago. Aitor Ibarguren Parker, Spiderman. Peter Ibarguren Parker. Arra, beida, ze momentu, Aitor. 5 minutu faltan, bat azpitik, gu beti gora egeala. Adrenalina. 24. Joritz. Behar maiak, boteka, Bai, doktorea da, hau ikustea, Usabal, topera ari da bizitzen gaurko partidu hause. Pentsatu nahi dugu, zeuko ere berdin ari zaretela, 4 minutu terdi falta zaizkion partidu honi begira. Tolosa partidu berriz ere berdintzeko aukeran da. Mikel Zuluaga baloiarekin. Lander Casadorekin, Joritz goikoetxea, Lander. Joritz. Lander, mugimendua, Asier Larrañaga, Asier, badator barura, jauti! Atzez ondo ikusi du! Falta. Baloi garrantzitsua zan hau, Bai, ialdaratzea Mikel Zuloak harrapatu du, baina ez da lege barruan izan, honen besten baloia Torrelavegaren-tzat. Bai, hone behartzen du, bai ala bai defentsa hau. Hori behartzen du. Akatxoi sartzea erason behartzen du. Hau bai dala defentsa garrantzitsua. Bai, utzako dintzat. Partidukoa, esango nuke igualagian dik. Utzi eta penalti. Lastima, ze hor atera duen oina, partiduko geldiketetako bat, aurreko Aitor Ibargurenen geldiketaz batera hauxe izan du urtzik. Lastima! Ikustea, zatik ez, emendik direkton. Aitor Ibarguren berriz ere badator. Giltzarrapoa itxita mantentzera. Aurrez aurre berriz, Jose Carlos Hernández eta Aitor Ibarguren. Guazen Aitor! Ez du baurruti izan. Bi goleko errendatu Torrelavegaren-tzat. Bi gol 3 minutu. Venga, mutilak. Badago. Venga, mutilak, ez etxi. Hortxe ari gara baloia mugitzen Aitor Diaz de Serio, Lander Casado. Berez etorri da eta zaleek ere ulertu dute. Egoera. Tolosa eginez. Mikel Zuluagak, hor mugimendua, Asierri. Joritz, Lander, ondari dira mugitzen, Lander barura dator, behartuta, faltarekin oski gerarazi dute. Beste ekinaldi bat, segundak aurrera ordea, 3 minutu orain, Alex Nogesen utxartea. Bai. Oso ondo Alex, ondo irakurri du, azkeneko 3 minutu, bi azpitik. Aian igual,
konfiantza puntu bat eman nahiko ie bere jokalari, oia, lasai, ez geha turillatu behar, gai gehala hau aurrea emateko. Zaila, ikusita Torrela Vega ze ondo jolastu duen, da oso ondo plantauta nola ondan bigarren zati hontan. Zaila dau, baino benetan ni gai ikustet taldea hau aurrea emateko. Ze, Torrela Vegaz lehen zatean ere esan dugu, ofizio ere ikusten ari direla. Mailaz ez dugu esango Tolosa baino gehiago denik, baina pututxo horretan ari da oraingo zintzat gailentzen. Iraultzeko 3 minutu dauzkagu ordea. Bai, regultasuna, ez? Bada denbora. Bai. Oso regularra izan da Torrela Vega partidun zehar. Eta hoi, ikusten nahi geha, hemen Usabalen izandako partidutan, ez? Regularra ze garrantzitsua den izatea partidu guztin. Tolosa hoik Gora bera horiek, bai. Gora bera hoik ordaintzeitu. Eta Torrela Vega aldiz, beti velozia de berdinen junda, eta horregatik gaia. Baina, bueno, 3 minutu faltai, eta ni konfiantza guztia daukete, Tolosa. Bai, jauna. Ni mordinak. Hortxe azken auspotze Alex Noguesek eta Aitor Aranburuk eta honen bestan bertzere kantxan erasoa geurea delaik. Mendinuetak baloi hartu. Berriz ere bi pivot indartsuak hor. Bai, portero gabe egea eta jokalari bagillo. Bai. Mendi eta Mikel Zuloa gehi. Aitor Gelzerio, Lander Casado, Joritz Goikoetxe, Asier Larrañaga eta Iker Ortiz. Partiko baloia. Iker, Joritz. Egalean Aitor Gelzerio ja zai eskupeta kargatuta. Mikel... Azze borrokak ari den hor gaur egiten Mikel. 6 metroko horretan, Joritz Asierrekin, Lander, ez dago ide askorik, bilatu behar dugu zirrikito nun baiten. Danik, Landerrekin, 2 minutu terdi falta dira. Lander Casado, Joritz, ea mutilek, bide bat. Ze ondo Dani, penalti, bai. Ze mugimendu hona egin duen. Eskuin banoa, baina ez, gero ezkerrera etortzeko, eta han egindu lekua. Dani Mendinuetak ikustazue beste behin. Hortxe, rast, gero atezaina bai hortzeguen. Sigira penaltia badukagu, urratu dugu. Joritz, Goikoetxea, azken hautxe egin du, lastima, baina Joritzek badauka. Iker baloia. Horretarako eta gehiagorako ere, hau asmatuko du, Ikerrek. Beresku dao. Bai. Iker Ortiz. Animo Iker. Penaltian. No! Tezainarekin eta Zutoinarekin kanpora 2 minutu falta direnean. 24 eta 26 ikustazuen olari den ospatzen Luis de Vega. Atezaina. 2 puntu balio ditu geldiketa honek, Torrela Vega erasoan orain. Asmatu kanpora, barruan zegoelakoan. Eutsi motilek. Bada oraindik esperantza. Aitor, Diaz, De Serio. Joritzekin. Baloi azkar bat. Joritz. Hortxe larra. Orain bai, Iker Ortiz. Iker barrua, venga. Amorruz sartu duen gola izan da gainera. 25 eta 26 minutu eta 30 segundu. Badago denbora. Venga, azkar bat. Askorako dago denbora. Baloi azkar bat, venga mutilak, venga. Baiet, aldala. Iker Ortizek penaltia erratu du, baina gero nola erantzun duen egaletik bere jokaldi izan den horretan. Torrela Vegaren eraso hau. Erabaki horra augeraraztea eta urrengoan geure egitea baloi eta asmatzea. Minutu eta 10 segundo falta direnean. Ondo, intentsitatean ez da nahi Arzuaga. Defentsa lan ikaragarri eginez hor. Minutu bat ja falta zaigunean. Motilek pasiboan dago. Torrela Vega, jaurtik eta lastima. Horren gainatu dute Urtzi eta barrura. Kontra lasoan Tolosa. Asi Larrañaga, Joritz, berriz egala, Iker Ortiz, atezaina geratu, aldaratze gurea da, Aitor Diaz De Serio. Segunda agortu bitartan esperantza badago. Asi Larrañaga, Joritz. Barrua! Gelditu behar du, hau pasiboa da. 30 segundo falta dira. Eta kronu aurrera, ez dago geldituta. Gola sartu den Joritz Goikoetxeak. Venga, mutila, venga. Garaiz Ortega sikira berdinketa bat urratzeko, 26 eta 27arekin Utxartea. Bai. Utxartea. Eskatutako Utxartea. Torrela Vegako alternatzaileak eskatutakoa. Ofizioa. 20 segundo falta dira. 20 segundo.
gehienera hemen urra genezakena, berdinketa da goratu, Bordiltzen aurka berdindutakoa dela orain artean Tolosak lortako puntu hori. Gaur beste batea, ea, oraindik ere urratzerik daukan. Torlavegaren izango da ordea, baloia hartu eta segundoak agortzen usteko aukera. Den alde dauka Torlavegak. Bai. Aldapa bera dijo, eta baina, bueno, ikusitako badongan ze gertatu zanko badongan aldeako. Benetan, 20 segundu ez die gutxi. Bintza berdinketa lortzeko, eta sinistu beharra da, azkenen giltze hoi da gurea, hor heldu beharria, hor... Galdera, orain Torlavegak ez du jaurtiketa bilatuko. Orain Torlavegak baloia mugitu egingo du, aldela presioa bete-beteko egin beharko dio Tolosak, eta jokalari azkarrak atako. baliabide bakarra lapurtzea. Eta esango nuke genioi bilatuko duela, azkenen genio bere... 11 dorsala goratu. Bere kalidadekin. Eugenio González. Eta bote. Bagatoz. Torlavegaren akatsa behartu behar da. Bai. Segundo guztiek, hogei hauek urrea balio dute orain, eutxe motilek. Usabal guzti ez dutik jarrita, Denek. Gure. Eugenio bilatuko dute, Genio. 11 dorsala, euren kapitaina handia Torlavegakoek. Arentza tortxeia baloia jokoan, segundoak aurrera. Torlavega, jokaldi agortzen. Urratxak. Behartzen, bai, etzen urruti. Hor, galdu dute baloia, geurea da. 10 segundo, mutilek, bagaude. Urtziotegi bera ere bada Torrelarik. Berdinketa behar dugu. Lander, Joriz Goikoetxea, 5 segundo. Lander Larrañaga, jaurtita ez du asmatu eta gordu da, maitu da. Asier Larrañagak izan du azken baloi hori urrundik suspentsioan jaurtitzeko. Ez du asmatu ordea. Eta 26 eta 27koarekin. Amaitu da ba. Beste 2 puntu, Usabaletik kanpo, dana eman da, ezkea inundik inoa gutxigo izan. Baina, Dios, itxura eman deu, beti berdinekin nahi itxura eman deu, eta berriz tokatzen zaigu altxatzea. Eta ez da asmatu, burumakur Tolosako jokalariak. Ea kantxan bertan ere, protagonistek zea dirazpen egiten dizkiguten. Baina partiduaren balantzea egiteko garaian ere bagaude. Bai, azkenen partidu politia izan da, politia. Taktikoki ez da oso politia izan, baina bai, oso tensioa handiko partidua da. Tolosa zeukena eta bestera batea planteatu du partidue, azkenen bukaeran azkar bere jokoa jolastu izateko, ezin izan da. Torrelavega oso ondo plantatuta da bigarren zati honetan. Eta hoxe nabarmendu da, azkenen Torrelavegan ofizioa, Aitorre behin eta berriz aipatutakoa ofizioi, behin da berriz nabarmendu da Torrelavegan aldetik, eta hoi izan da. Azkeneko baloia guk empatatzeko, bestek guri empatatu, berdindu eta irabazite igute azkeneko segundutan, eta hontan ezin izan da gure aldea balantza eman. Eta Aitor ustet daula nola ez geniokin. Vera, Eugenio González, felicidades Eugenio. La importancia que le habéis dado en la celebración a esta victoria. Sí, porque para nosotros era un partido bastante importante, llevábamos una racha negativa de partidos y nos hacía falta puntuar hoy por lo civil o por lo criminal, como se suele decir, y muy contentos por la victoria, claro. Es verdad que has cogido los galones al final del partido, eran unos segundos difíciles en los que incluso habéis errado y habéis tenido ese peligro de que el Tolosa os empatara, pero no lo han conseguido los del Tolosa. Tampoco hay que quitarles nada, lo han dado todo. Sí, no, nosotros teníamos claro que iba a ser un partido muy igualado, que no se iba en el minuto 15 de la segunda parte no iba a estar decantado. Y contábamos con ello y nada, hemos intentado aguantar la presión lo mejor posible y yo creo que al final hemos conseguido la victoria merecidamente. Felicidades. Muchas gracias. Genio, 40 urteko gizasemea, veteranoa, eta bera, oraintxe bertan, hemen adierazpenetan eta aldageletan, bere taldekideen Ikur, Pozarren eta garaipen hori, 26 eta 27koarekin, ospatzen. Ez dakit orain une egokiena ere baden, baina Alex Noguesek, ganoraz, gizon, erantzun digu deiari, Alex Nogues, entiendo que son momentos muy difíciles para cualquier explicación y para cualquier valoración en caliente, pero una vez más, en esos últimos segundos se nos ha ido el partido. Sí, al final, bueno, es competir, eso es lo que entrenamos todos los días. Para llegar al partido, evidentemente es mucho mejor llegar ganando como el año pasado más fácil, pero en esta categoría nuestro objetivo es llegar y jugarnos pues estos minutos finales con mucha presión
pero ahí es donde está el trabajo y hay que esperar hasta volver a sacarlo. Otra vez un partido muy intenso, creo que hoy hemos jugado bien, creo que habíamos merecido algo más, creo que algunas decisiones en algunos momentos igual también nos han pesado, pero bueno, yo creo que al final, pues bueno, el palo es perder de 1. Y no es querer quedarnos, evidentemente, con la autocomplacencia de vernos a un nivel parejo siempre a los rivales, pero es que está sucediendo así. No ha habido por aquí rival que haya sido superior notoriamente al Tolosa. Eso es, ¿no? A ver, al final esa es la lectura positiva, te quiero decir que estamos en una categoría superior, que te exige muchas cosas a nivel de equipo, a nivel de jugador, a nivel de club, y bueno, la parte positiva es que estamos compitiendo. Creo que aquí, excepto el partido de Carabanchel, que fue pues bueno, la excepción, el resto ha estado todo muy parejo. Y ese es el camino. O sea, es que son 30 partidos de liga y sabemos de equipos cercanos y de equipos a los que conocemos gente jugando que igual te estás librando en la penúltima jornada o incluso en la última. Entonces, lo que pasa es que hay que llegar hasta allí y ahora es difícil que en 8 partidos pues lleves un punto y que hayas perdido, pues eso, compitiendo y sin tener luego nunca ningún resultado positivo, pero no queda otra que seguir corrigiendo, ver dónde hemos fallado, mejorar. Hoy, por ejemplo, hemos llegado a 26 goles, eso nos ha dado la opción de estar en el partido y esa, bueno, es la demostración de que el equipo al final está trabajando y está intentando, dentro de lo que puede, solucionar los problemas. Venga, Alex, eskerrik asko y mucho ánimo. Venga, gracias a vosotros. Alex Nogesen hitzak, esan da bezala, ganuraz eta gizon gainera momentu kritiko eta zaila hauetan, horrela erantzunez kantxan, eta artean oraindik ere berotan gaudelarik. Gogoratu ala ere, hemen gakoak datozen diren izan litezkeen beste 2 partidu ere bat tozkigula, datorren asteburuan artean ere oraindik atxeena izango du ligak, baina hemendik 2 asteburu barru, azaroaren 12. Navaren aurka jokatuko du Tolosak, hain zuzen ere puntuetan eta mailan esango dugu, arekin berdinduta dagoen taldea ligan, eta urna berriz, Gipuzkoaren arteko derbia, Amenabar Zarauz hemen Usabalean izango duguna. 2 partidu gakoak, ez da, Joseba? Bai, hala da, eta gainera hau ikusita eta markagoia ikusita, arek eta garrantzitsua handiagoa hartzen duen partidu hoik die, azkenen enaba berdinketa, sailkapenan berdinketan gaude puntu bategatik, puntu bakarrekin, eta hoik irabazita, eta hurrengoa Amenabar ikusita, eta ze taldea dan Amenabar, garrantzia handigoa hartzen du partidu horrek, derbia, Gipuzkoako derbia, polita, eta baino Tolosantzako benetan garrantzitsua. Baina bajoia, eta orain berriz ere komentarista postuan gaude, handia da, eta gaurkoak, orain atzera 3 aste hemen bertan Koadongaren aurkako azken orduko porrotark bezala ere nik uste gaurkoak ere arrastoa utz dezakeela. Bai, eske, guain Alexek esaten da, positiboki baino ze gertatzen nahi da, 8. jardunaldia, eta positiboki behidatzea oso zaila da, behin eta berriz egaltzen naizean bitartean, ez? Baina lan hoi, Alexen etxeko lanetan hoixe egin behar du, bere jokalariei psikologikoki mantentzea kompetitibidade puntu hoi. Oinarte lortzen nahi du, baina gehiago eskatu beharko zaio. Bueno, ikusentzuleok, gaur ere tonuan antzemango gaituzue, geure alaxe goazela, juantxera goazela, geure erretiratzea bide honetan, Tolosak 26, Balomano Torlavegak 27, emaitzak hori xera ikusten digulako, porrot bat gehiago, beste bat aurten ere ligan. Zilarrezko horrezko maila gogorra izaten ari da, 8. jardunaldian abentura honen beste orbain bat gehiago jasan dugu, baina oraindik ere gai erakusten ari da taldea, eta honek buelta emango duela ere itxaropen horri eutxiko diogo, eutxi nahi dugu. Eta horretarako, esan da bezala, lehen aipatu dugu, azaroaren 12. Izango du Bibero Serol Balomano Navaren aurka test oso garrantzitsu bat, ia erabaki horrera esango nukena. Bai, azkenen galduta behaiek 3 puntukin jarriko gu batekin segituko dugu, eta ja pikin bat urrutia juten aie postu horiek, baina ez da gertutuko Hori da, eta gero dago pizgarri hori, gogoratu, Tolosan gainera Euskal Jai eguna izango dena, azaroren 19. batera, arratsaldeko 7 laurden gutxiratik aurrera, Tolosa eskubaldoia eta Amenabar Zarutzen arteko derbi historikoa Zilarrezko orezko mailan hemen Usabal kiroldegian bizituko dugu. Ez galdu partidu hoi. Eta kontatuko dizugu, zuzenean, beste bain hemen 28 kanalean eta Tolosa eskubaldoiaren YouTube zuzeneko streaming kanalean. Gaurko partiduaren jokaldi ikusgarrienekin honekin utziko zaituztegu, geure hementxe gauzkazue. Ondo izan eta hurren arte. Gero arte.